Eta 26ko Arabako bertsolari txapelketako finala zuzenean gozatu behar dugu. Arratsaldeko 5:00 hasiko da hementxe gaude Gasteizko Europa jauregian eta berehala ikusiko dugu. Finalean, oholtza gainean ikusiko ditugun 6 bertsolarietatik nork jazten duen txapela ere, berezia izango da martxoaren 3ko elkarteko kidek jarriko diote txapeldunari txapela, gauza asko gozatzeko. Manu, ze moduz Manu Bendala? Arratsaldeon ongi etorri, zuri eta ongi etorri pantailaren beste aldetik dauden guztiei ongi etorri gure festan dira. Iritsi da finala? Iritsi da, txapelketa polita osatu da, gainera azken txapelketa ja. Mendik jaurrengoa izango da nagusia, eta gaur batez ere da egun bat disfrutatzeko, egun handi bat Araban, atzo korrikak zeharkatu zuen Araba Gasteiz festa bat, eta gaur berriro festan disfrutatzeko hitzaren jolasarekin. Guztiok etorri zarete korri eginda, Korrikarekin bat eginda. Oraindik emozionatuta, oraindik unkituta, eta gaur seguro unkituta garela. Gauza asko egiteko bestak beste korrika ere bihar amaituko da Bilbon, eta egun asko euskaltzaleentzat agendan eta zalantza barik, gaurko Arabako finala bada kontuan hartzeko modukoa. Otsailean, hasi zen, Manu, 18 bertsolarik ekin zioten txapelketari, eta iritsi zaigu finala, eta 6 bertsolari ikusiko ditugu finalean. Erakargarria dator eta zabalik dator finala, bestak beste. Txapeldun izatea zer den dakiten 3 bertsolari ikusiko ditugu holtza gainean, eta lehenengo aldiz kantatzen dutenak bai. Bai, txapelketa polita izan zen, otsailean ekin genion txapelketari, aurrekoan sailkapen fase bertsolari asko, oso zabala izan da, oso justo izan da, berez enpate bat izan da azken postuan sartzeko finalean, eta ikusten da Araban kalitatea gero eta hobea dela, eta ikusten da gero eta zabalagoa dela bertsolaritzaren munduan. Zuk esan duzu moduan, 3 txapeldun baude, 3 finalista berri, baina haiek ere dena emateko pres, haien artean ere hautagaiak badira, eta edo zer gerta daiteke, eta hori oso polita da. Txapela dakarrena Aroa Arrizubieta izango da. Aberarekin hasiko gara, nolako txapelketa egin du? Ez bakarrik txapelketa, nolako azken 2 urte egin dituen Aroak. Txapela lortu zuen oso bertsolari handia delako, baina azken 2 urtetan jarraipena eman dio txapelari, eta oso ondo defendatu eta babestu du, eta maila igo du dezente, eta oso txapelketa polita egin du. Aroan aurretik Peru Abarrategi ikusi genuen txapela jartzen, eta nola dator Peru? Pero dator oso gogotsu, oso txapelketa sendo egin du, berak ere arantza txiki batekin geratu zen orain dela 2 urte aurreko txapelketan, eta ja txapelketaren lehenengo saioan agurrean esan zuen pozik zegoela, eta Peru pozik kantatzen duenean gauza ederrak egiteko kapaza da. Iñaki Binazpre ere sailkatu da finalerako, 2004tik final guztietan ikusi dugu, eta, veteranoa gaurko oholtzari dagokionez. Gaur egungo veteranoa, naiz eta gaztea den oraindik, nire ustez behintzat. Baino bai. Nirekintakoa da. Eta, harrigarria da Iñakirena. Zuk esan duzu moduan hasieratik, final guztian egon da, Arabako bertsolaritzaren erreferentea da, eta, lortu zuen txapela, eta prest dago lortzeko berriro, zergatik ez? Gaur adi jarraitu beharreko beste bertsolarietako bat, Maile Agirre izango da, zer esan berari buruz, Manu? Nik esan behar dut oso fana naizela, Mailerekin. Asko gustatzen zait niri eta asko gustatzen zaigu guztioi, holtza betetzen du, ikusiko duzu kantaera ederra duela, txapelketa honetan berez, irabazi ditu bere 2 saio, eta finalista berria da, baina hautagai oso importantea da. Gaztea eta ganoraz. Gaztea eta gazteena da, gaur finala, baina marabila bat da, Maile entzutea. Martin Abarrategi ere aipatu behar dugu. Martin Abarrategi, hori ibili da, sartu da, txapelketa polita egin du, gustora kantatzen du, ez du gaur zer galtzerik, eta disfrutatzera etorri da, baina lehia materare bai, beste Abarrategi bat, 2, eta 3. bat badago, eta geratu da finalean ere egoteko, eta gogotsu segure etorriko dela, oso bertsolari zuzena da.
Eta seikote osatzeko Unai Anda aipatzea falta zaigu. Bueno, nik Unai Andariz buruz ere esango dut, herrikidea, laguna, bertso eskolakidea, presioik gabe etorri da, badakit datorrela gozatzera eta gozaraztea. Oso buru bitxia dauka, oso ideia biltzailea da, eta seguro asko disfrutatuko dugula berarekin, eta egon daiteke perfectamente hor irabazteko porran. Bueno, ikusten dugu, hiru txapeldun izandako eta 3 bertsolari gazte, eta, bueno, hitz egingo dugu eurei buruz gehiago, baina ematen du Manu, badatorrela, transmisio hori badator, gazteak badatoz, eta Arabako bertsolaritzari dagokionez, bueno, indartuta datorrela lehiaketa honetara, txapelketa honetara. Bai, badoa, gora, nabarmen gainera, zango dizut, aipatzeko adibidez, aurten sailkapen fase, urrian, azaroan egin genuen, eta aurten bertsolari gehiago geratu dira kanpoan barruan baino, hori zaila zen, orain dela urteak, zaila zen inkluso lortzea txapelketa bat osatzeko talde bat, baude kanpoan geratu diren batzuk egon daitezkena perfectamente, haien artean gazte asko, bere lehenengo urtea izan dan eta aurten kanpoan geratu dira, baina 2 urte barru egongo dira seguru, eta ikusten da maila badoala igotzen, eta kalitatea ere badoala igotzen. Euskal Herriko historian zalantza barik egun handia eta referente izan zen martxoaren 3ko sarraski hori, ezta? 50 urte bete dira, 1976 urtean izan zen, eta Euskal Herri osoan gogoratzen den arren zer esanik ez hirian Gasteizen gaur martxoak 3 elkarteak izango du txapeldunari, txapela jazteko hori. Mirari Martearen aurrera. Kaixo, arratsaldeon, eta bai, zuek esan duzuen bezala, martxoak 3 elkartearen ardura izango da gaurko txapeldunari txapela jaztea, eta martxoak 3 elkarteko Santi Diaz espadarekin dago. Arratsaldeon, Santi. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, txapele maila izatea egokitu zaizu, baina zer da martxoak 3 elkartearentzat gaur ardura hori izateak? Bai, bueno, esan zigutenean guri zegokiona txapela jartzea, hori ohore bat izan zen, ezta, guretzat. Eta guk eskertu nahi diogu bertsozale eta bertsolari guztiei 50 urte hauetan egindako lana, gurekin egindako bidea, eta benetan urtez urte gurekin egon dira antolatzen martxoaren 3 eta bidea oso polita izan da. Egin dutela modu ederrenean transmisioa. Bidea oso polita izan dela diozu, eta urten 50. urteurrena izan duzue, hilabete berezia da zuentzat martxoa, eta urteurren berezia 50. hau, eta nola joan dira, ja martxoa bukaeran gaude, baina, bueno, nola joan dira ekitaldi guzti hauek? Bai, bueno, ekitaldi mordo bat izan dugu, oso arrakasta handikoak, ez da, hori nabaritu da, nortasuna, Arabako eta Gasteizko nortasunaren ezaugarri bat dela, martxoaren 3, eta atzo esate baterako korrika izan zen, eta izan genuen kilometroa, eta oso emozionante izan zen guretzat, eta lan hori bertsolaritza eta martxoaren 3 beti euskarakiko konpromisoa daukagun, Araban bertsolaritza eta euskalduna zabaltzeko. Aipatzen genuen hitzetik hortzeran, Nerea Martinezekin, martxoak 3 elkarteak eta Arabako bertsozale elkarteak badituztela antzekotasunak, eta hori ikusten zela bai elkarlanean, transmisioan, eta garrantzitsua da hori dena egitea. Bai, 50 urte, nik daramat urteak eta urteak antolatzen martxoaren 3, ez da, beste lagunekin, beste lankidekin, eta gu beti laguntza eskatzen hainbat kolektiboei, eta bertsolariei nola ezetz, eta haiek oso gustora beti da nik oso pres egoteko, eta igual esaten ginean igual banaka batzuei, eta pres zeuden igual 10 pertsona etortzeko, eta hori jarrera oso ona, eta egin dugu, transmisioa, haiek egin dute transmisioa modu ederrenean, ez da, kantatzen eta bertsoak egiten. Eta ze garrantzitsua 50 urtetan ez dela ahazten 1976 hartan gertatutako sarraskia. Ez da ahazten, eta nik gauza gehiago esango nuke, bihurtu dela martxoaren 3 Arabat tarron eta euskaldun tarron eta
gasteiztarron ezaugarri arro sentitzeko modukoa, eta hori oso polita da ere, ezta? Eskerrik asko, Santi, eta gozatu saioaz, eta guk ere horretan jarraituko dugu, Ilaski eta Manu zuena da hitza. Zalantza barik 5 hamarkada pasatu dira, 50. urteurren borobila izan da 1976ko martxoaren 3ko sarraskiari dagokionez, 5 langile hil zituzten Gasteizen, eta portxuetik hasi dugu 5 hamarkadatan bebai, erreibindikazioak ere horizontalak direla, dagoeneko, eta langileria klasea, euskal zaletasuna oso lotuta doazela, eta esan dut Eurepe bai, Bertsozale elkartearen laguntza izan dutela beti, martxoaren 3ko taldeak, eta nahi izan du Bertsozale elkarteak, aitortza hori eskaini ez da talde honi. Bai, ze aitortza polita eta beharrezkoa, urtero egiten den aitortza, baina nik uste dut gaur bertsolaritzak izan da fokoa oso garrantzitsua eta azierto bat izan dela jartzea ematea jaiei hitza, aukera eta foko hori. Eta oso momentu polita izango da, txapela bera ere, txapelak badarama martxoak 3 simboloa eta benetan txapel polita. Eta araban gaude. Urte asko ematen dalako, baina oso gitxi da, oso denbora gutxi da, eta zenbat lan egin duen jende askok gu une honetan hementxe egoteko, honelako ekitaldi ez gozatzen, eta ditugun askatasun guztiez gozatzen. Bai, eta araba ezberdina izango zen, ahi gabe. Esan dugu, Arabako Bertsolari Txapelketako finalaz gozatu behar dugu, minutu gutxi finala hasteko, eta badute zerregina bebai, ariketa ezberdinak 18 bertsoaldi izango dira, gero onenak ikusiko ditugu, buruz burukora pasatuko dira bi onenak, buruz buruko hori ere ikusi, eta gero jakingo dugu txapela nork jazten duen, eta esaten gabiltzen Manu, festa moduan hartuko dugu, esan dutelako eurek adizkide giroan datozela, eta guztiak oso lagunak direla. Bai, hemen familia handia gara, txikia agian kopurua, baina aniztasun handia badago bertsolarien artean, eta hau beti guztiek nahi dute onena besteentzat, eta hori oso garrantzitsua da, eta guztiok posten gara eta posten dira besteekin, eta sufritzen dugu eta sufritzen dute besteekin, eta oso polita da hori ikustea urtez urtez, eta ikusten dugu hori ere indartzen badoala. Festa giroa badoa, korrikapeto batzuk ikusten dira publiko artean, eta, ariketak esan dituzu, hemen... Hortxe, ikusten ari gara, gaur bertsolariek egin beharko lanak zeintzuk izango diren, agurrekin hasiko gara noski, gero binak arituko dira, iruna bertso 8ko handian, gero 8ko txikian arituko dira, banaka gero puntu erantzunetan aritu beharko da bertsolari bakoitza, binaka barriro, iruna bertso 10ko txikian, eta ganbarako bakarkako lana, eta gero, jakingo dugu buruz burukora, nortzuk zebi bertsolari egingo duten aurrera, eta gero binaka egin beharko dute iruna bertso, ez oraindik 6 puntuko mutzean, eta iruna bertso 8ko txikian, eta ganbarako bakarkako lanarekin amaituko da. Iparragirra bila dela, izango da. Iparragirra bila dela, buruz burukoa, eta seiko txikian, seiko txikia guztiek egingo. Seiko txikian, harinagoa izango da, buruz burukoaren aurretik izango da, hori da. Polita, bitxia, azkarra, orain arte beste fase batzuetan ez denagon, finalean bakarrik egiten da, hor ere badago ikusteko bakoitzaren azkartasuna eta osarik eta polita, eta gero Iparragirra bila dela, bai, doinu polita da, bitxia, normalean bakarrik plaza libretan erabiltzen dena, baina araban beti finalean badago, buruz burukoan, eta oso modu politan geratzen da. Bordua, iristear daukagu finala hasiko da, eta ikusten ari gara, Gasteizko Europa jauregi hau ere badoala itxura hartzen eta hurbildu direla bertsozaleak, ze arratsalde hotza egiten duen Gasteizen, Manu. Bai, baina hemen seguro bero hitzekin. Europan gaude, beste eszenatoki batean, azken 3 txapelketan finalean izan ditugu 3 kokapen, eta gaur estrenatzen dugu, beste bat, argitasuna badago, berotasuna badago, eta pixkanaka badoa betetzen. Txapelketan zehar ere publiko gogotsu hurbildu da saioetara, eta hau da errematatzeko pasteleko ginda,
disfrutatzeko. Txapelketak izaten dira ikusgarritasuna zuen lanari ikusgarritasuna emateko aukera be bai bertsolari zaretenok eta bertsozaleek badute plazatan ere gozatzeko aukera, baina egia da txapelketa bat jende askorengana hurbiltzen dena honek ikusgarritasun ematen diola. Lurraldeari be bai, apurtxu bete Arabako bertsolari txapelketa izaten dalako, ikusgarritasun gutxien izaten duena be bai segurazki, badator txapelketa nagusia eta garrantzitsua izango da gaurko finala be bai, lau txartel daude. Jokoan Euskal Herriko txapelketa nagusirako, hori ere garrantzitsua da, Manu? Bai, dakigun moduan txapelketa nagusian aurten 6 partekide gehiago izango dira, eta haien artean 2 arabar gehiago, orain arte normalean beti 2 izan dira, eta 6en artean 4 txartel badaude. Horrek ere ematen du sari moduan garrantzi handia, ez? Ez da bakarrik txapela, ez da bakarrik buruz burukoan parte hartzean, baizik eta sari moduan txapelketa nagusi batera joatea, eta hori ere oso zabal egongo da. Txapela bertsolari bakarrak jantziko du, esaten gabiltzena, eta batek izango du, txapel hori jazteko eta txapeldun izateko hori, baina esaten gabiltzena, hemen danok bultza egiten dabiltza talde lan honi esaten gabiltzena, merezi duen ikusgarritasun eta indar hori emateko, azken urtietan lantzen zabiltzatena, Manu esaten zabiltzena, eta purtsu bet, publikoan ikusten gabiltz, jende gazte dator, jende gazte hurbiltzen da bertsolaritzara, hori ere, oso seinale ona izaten dalako, ez da? Bai, bertsolari gazteak badaude, eta haiek ere lortzen dute publiko gazte eta berri bat ekartzea plazara. Esan duzu moduan, finalak beti badauka zerbait, lehiak beti badauka zerbait, morbo txiki bat, hala ere guk beti esaten dugu, bertsolaritza gozatzen dugu edozein plazetan, eta plaza guztiak oso garrantzitsuak dira. Baina finalak beti dauka fokoa non jarri, eta beti dauka lehiak ematen duen argitasun hori. Ikusten ari gara une honetan ze itxura daukan Gasteizko Europa jauregi honek, arratsaldeko 5:00 pasatxo, eta berehala hasiko gara, ahalegina be bai besteak beste epaimaikideen artean, Arabakoak eurak guztiak gizonezkoak ziren, guztiek adin batetik adinantzekoak, eta eginda horra ahalegina be bai, emakumeak sartzeko, gazteagoak sartzeko be bai, izateko apurtxu zabalau da. Bai, bertsolarien artean gero eta errezagoa da bertsolariak lortzea, oraindik beste eremu batzuetan kostatzen da, eta kasu honetan gaurten finalarako laguntza eskatu zaie bertso elkarteari, eta 4 epaile gogotsu erantzun dute, eta hemen daude ikuspuntua ere zabaltzeko eta aniztasun gehiago lortzeko. Sintoni hori entzuten ari gara, eta horrek esan nahi du, une batetik bestera bertsolariak nola datozen ikusiko dugula, zozketa bidez noski, izango da bertsolarien ordena, baina Aroa Arrizubieta, Iñaki Binaspre, Maile Agirre, Martin eta Peru Abarrategi, eta Unai Anda izango dira gaur, holtza gainean ikusiko ditugun, bertsolariak Arabako bertsolari txapelketako finala zuzenean gozatu behar dugu. Badaukagu zeregina aurrengo, zenbat izango da? 3 ordutxu? Egongo gara? Eta gehiago baldin bada, gustora. Arratsalde pasa ederra, eta, gu jarraitzen ari zareten guztioi agurra handi bat, eskerrik asko Regotiarren, benetan gozatu egin behar dugulako, eta esandakoa, berotu egin behar dugulako, arratsalde hotz eta euritzu hau Gasteizen guztiok prest entzuten ari gara, doinu hori, sintoni hori, eta berehala, bertsolariak ikusiko ditugu. Non izaten da, lehenengo postuan bigarrenan, azkenien, non kantatu nahi izaten du bertsolariak, Manu? Non kantatu? Ordena, zein izaten da honena? Normalean izaten dugu lehena beti zaila da, eta azkena ere zaila da, batez ere gero bakarka egiteko luze egiten da. Nik esango nuke bigarren, hirugarrena ja sartuta, hirugarrenak gian, lehenengo ofizio horrela sortziko handia beste bikote batek egin dezala, eta gero ja behin sartuta saioan hasi. Berehala ikusiko dugu, ikusten ari gara, lehen agurre egiten begon naiz, Iñaki Murua ikusi dugulako pasatzen urteetan, bertsozale elkarteko lehendakari izan dakoa bertsolari ezaguna, ikusten gabilt zenbat jende lanien, zenbat bolondrez bebai, Manu, honek guztiak, ederto atera da din, hau dana? Bai, ahi gabe zinezkoa da, hau egitea, eta hori txapelketa guztietan ikusten da. Eskertzeko modua da,
publiko asko, haien artean lagun asko, senide asko, eta hori, batez ere remarkatzega hemen familia bat garela eta handitzen doan familia bat. Handitzen joate horretan esandakoa egindalegina, gaur non egingo dan finala be bai erakusle, jendea ibili dela eta jendea ibili dela txapelketa jarraitzen. Polita den, adiez, orain ikusi dugu Oian Perea bertsolaria, bolondres moduan, txapelketetan ez du parte hartzen, Manes Agirre ere, badaude bertsolari oso on batzuk, hemen ez daude txapelketetan, baina plazaz plaza jarraitzen dutena, eta ze polita den ikustea, beste modu batean ere, aulkiak jartzeko ere pres, eta txalotzeko pres. Eta iritsita, esan dugu, finalaren eguna iritsita, otsailean, Oionen abiatu zen, eta esan dakoa, izan dira final aurrekoak, izan dira finalerdiak, eta, holtza gainean, ikusten dugu ikuskizuna hasiko dela, eta entzun egingo dugu. Arratsaldeon. Arantxak dioena. Arabako Bertsozale Elkartearen izenean, ongi etorri. 2026ko Arabako Bertsozale Txapelketan, Arabako 18 bertsolari ari dira parte hartzen. 2024ko Arabako Bertsolari Txapelketako finalean kantatu eta izena eman duten 4 finalistak, gehi 2025ean jokatutako sailkapen fasean sailkatu ziren 14ak. 18 bertsolari hauek 3 saiotan banatu dira, lehen fasean, eta final aurrekoetara 12 pasatu dira. Azkenik, gaur jokatuko den final handian, 6 bertsolarik abestuko dute. Komunitatearen ahotsa elkarrekin eraikitzen, norbanako ezberdinen arteko zubilanean, bakoitzaren talentua taldearen indargune bihurtuz. Kolektibitatean, banakako taupadak erritmo bakar batean sinkronizatzen, bihotz bakan baten taupaka sentituz. Lotura ikustezin eta iragankorrez osatutako dorre bat altxatu, bertsoaldi bakoitzean goratu, guk sortutako une magiko baten emaitza, non improvisazioa eta elkarrekintza programatua ezinbesteko eta mugagabeak diren. Norbere mugak bestearekin nahaztu, amets partekatu horren parte izan, elkarrekin pentsatzeko eta sentitzeko ariketa etengabean euskararen bidean, elkarrekin kantatuz gure etorkizunaren melodia sortzen segidaigun. Gaurko bertsolari eta gai emailari paso eman aurretik, txapelketako protagonista isil batzuk aurkeztuko dizkizuet. Bertsolarien lana epaitzeko prest dago 9 epailez osatutako epaimahaia. Hauexek dira euren izen abizenak. Ainhoa Arregi Elosua, Aitor Jiménez Tolosana, Egoitz Iradier Martínez de Albeniz, Ekaitz Elorriaga Anduaga, Eneritz Azkue Basurko, Fernando Sopelana Alonso, Marta Ortiz Mateo, Mikel Fernández de Arroyabe y Vígoras, Miren Bakarne Urreaga Etxeberria, eta idazkari lanetan Endika Jiménez Enbeita. Bestalde, gaiak, txapelketa osoko gai guztiak bezalaxe, honako hauen artean ondu ditugu. Ada Bier, Eli Plazaola Zubizarreta, Etxaun Otaño Zinkunegi, Irati Martínez Izaga, Cristina Arteaga Baños, Lierni Altuna Ugarte, Marta Ugarte Abasolo, Oyer Azkarraga Grajales, Oyer Suárez Hernando, Olatz Santosildes Martínez, Usue Díaz de Serio Aizpeolea, eta ni neu Arantxa Sobrino. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159
Hasi aurretik ohar batzuk. Mesedez, eskatuko dizuet bertsolariek beraien bertsoaldia amaitu bitartean zuen lekuetatik ez mugitzeko. Arren, telefono mugikorrak eta erlojuak itzali saioak irauten duen bitartean. Eta hirugarrena, gune hau inolako erasorik onartzen ez den espazioa da. Erasoren bat ikusi edo jasanez gero, sarreran dagoen puntu morera jo dezakezue edo emaila idatzi. Eta horren bestez, heldu gara finalari hasiera emateko unera. Datozela, Irati Martinez Izaga gaiemailea eta gaurko protagonistak. Badatoz Arantza Sobrinok, epaimaikideak gai jartzaileak eskerrak emon, oharrak emon eta gero, hortxe aurkeztu ditu eta txalo artean datoz gaurko 6 finalistak Irati Martinez arituko da gai jartzaile lanetan. Eta ikusten dugu Martin Abarrategi datorrela, Maili Agirre, Unai Anda, Aroa Arrizubieta, Peru Abarrategi eta Iñaki Binaspre, hortxe seikotea gaur, 6 bertsolari Manu, bakarrak jantziko du txapela, baina gozatuko dute 6ak seguru. Hori da, gozatu eta oso importante Arantzak aipatu duena. Ez da bakarrik goltza gainean dauden bertsolariak, lan ikaragarria da batzetik. Bertsolariak ere eskertza hori, Arratsaldeon entzule. Merezitako harrera egin diezaiegun gaur, 2026ko Arabako bertsolari txapelketako final honetan, holtza gainean ditugun 6 bertsolariei. Nire eskerretik hasita soriak nahi izan duen urrenkeran, Martin Abarrategi Sarrionandia. Maili Agirre Epelde. Unai Anda Delika. Aroa Arrizubieta Barredo. Peru Abarrategi Sarrionandia. Eta Iñaki Binaspre Simon. Honakoa izango da gaurkoan bertsolariek egin beharko duten lana. Lehenengo fasean, Binaka gaia emanda Iruna bertso 8ko nagusian. Binaka gaia emanda Iruna bertso 10ko txikian. Bakarka hasierako puntua emanda Bina bertso 8ko txikian. Binaka gaia emanda Iruna bertso 6ko motzean. Bakarka gaia emanda Bina bertso doinu eta neurri librean. 5 minutuko atsedena egingo da ondoren eta lehenengo 2 sailkatuek buruz burukoa jokatuko dute. Sailkatutako bertsolariek egin beharreko lanak hauesek izango dira. Batetik Binaka gaia emanda Iruna bertso Iparragirre Abila dela doinuan, eta bestetik Ganbarako lana. Bakarka gaia emanda 3 bertso nahi den doinu eta neurrian. Saio osoko puntuazioak, hau da, 2 ataletakoak batuko dira, eta azkenean txapelduna nor izango den erabakitzeko. Besterik gabe ekin diezaiogun lanari, eta lehenik eta behin entzun ditzagun bertsolarien agurrak. Bertsolarien agurrekin hasiko gara, hortxe egin beharreko ariketen errepasoa. Zuekin Martin Abarrategi. Eta ia zerbiosko nasteko Martin Abarrategik. Hogeita 2 euro ziren, sarrera arrunta aurten, pentsa diru horrekin zenbat, gauza egin zenezaken. Tripa bete hamburguesa, zein eskalope bat jaten, Bergamora joan zaitezke,
forondako hegazkin baten, baina lagunek finala, nahi zutela esan zidaten. Taurrena eretik eta pozik erosi dezaten, behintzat hasi nahiko nuke, arratzaldeon esaten. Ta ea gero sarrerarik amortizatu nezaken. Ta ea gero sarrerarik amortizatu nezaken. Zuekin Maili Agirre. Izarran sorpresa eta dulantzin horren gustora, ilusioz batu nintzen Europako talde txoran. Flekilloa moztu berri, gabardina estrenora, kaskotan nati peluso, eta gaur goizean joga. Lagun batek esan zidan mentalidad ganadora, ta irabaztera ez dut uste, baina etorri naiz jokora. Jada gutxi inporta zait puntuak bera edo gora, behintzat beti oroituko dudan zerbait izango da. Behintzat beti oroituko dudan zerbait izango da. Lehenengo aldiz finalean Martin eta Maili zalantza barik, ezta? Bai, jokora esan du, baina jokora etortzen bada, irabaztera ere etortzen bada. Eta orain, Unai Anda. Zer da bertsoa harri bat, jausten dena bere kabuz, oionen ni arrastatu ninduena, fua zelapsus, dulantzin bultza egin nion, igual gogorregi ta ups. Ez naiz Sisifo ez Camus, baina gaur Europa mamuz, bete nahi nuke harriak, jainkoen aurka altxatuz. Ea nora hel gaitezken, inertzia guzti hau batuz, edo inertzia hausteko bide bat irudikatuz. Bere txapelketari errepaso bat ematen, lehenengo fase eta gero oso saia zeukan gaur egun hemen egotean, finalean, eta erremontada handia egin du Zuekin Aroa Arrizubieta. Bat, txapelduna. Ongi etorri juerga usaindun, kuadrillako afarira, ni badazpada maiburu jarri, eta hasi naiz begira. Ea nork duen aguante gehien, nor iristen den jimira. Ea triunfatzen duena zein den, ea nork daukan movida. Kontuz gurekin plan gabe gatoz, tarriskutsua hori da. Aurre ikusi ezin direnak, onenak izan.
aurre ikusi ezin direnak, onenak izaten dira. Oso zaila da aurre ikustea hemen, eta inkluso berak esan da, baina bueno, berak ekarri du txapela, jokoan jarri du, eta gero-gerokoa. Beru Abarrategi. Uztu duzue karteran, ta aretoa bete dan. Amestu dut egoeran, anaiarekin bateran. Bidea ez da inoiz erraza, iristeko finalera. Bi hilabetez petardo bat naiz, gertukoen arabera. Baina beraiei zaio eder bat, eskaintzeko dut aukera, finalak aurrez jaten ezpanau, nik janaiko nuke bera, nik janaiko nuke bera. Oso gotxo dator, intentzioarekin, eta ondo dagoen hartzea, anaiarekin batera, eta bueno, Nafarroan izan genuen anaien arteko buruz burukoa, aber araban Eta amaitzeko Hori da, zuekin ederra Iñaki euretzat eta Viñastre. ikusleentzat be bai. Iñaki Viñastre. Azken agurra. Aupa bai gaurko sarrera dator, kontsumizioarekin, unai handada Marianito bat, baina hiru olibarekin. Aroa berriz plata o plomo, kontuz beraz berarekin. Peru pepinodun gintonika, txosnako jinkasa Martin. Tamayiteki fresa, peti suiz, bat baina kolpearekin. Iratiura dela jakin, guztia oreka dadin. Nik gerozta antz haundiagoa, dut karajilloarekin. Resaka gure kontu gozatu, bertso barra librearekin. Zein garrantzitsua den leian ere barre egitea, barre egiraztea, eta ikustea gainera bere holtzakideak ere barre egiten Iñakirekin. Behin hasierako agurreak entzunda, saio puntuagarriarekin hasiko gara. Beraz, 8ko nagusiarekin hasteko hurbildu mesedez Martin eta Maili. Nekazariak zarete, Merkasurren mehatxua gutxi ez, eta orain ongarrien eta bestelako lehengaien garestitzeagatik zuen egoera okertzen ari da. Kosta ala kosta aurrera egingo duzue. Nekazariak dira, Merkasurren mehatxua gutxi ez, eta orain ongarrien eta bestelako lehengaien garestitzeagatik haien egoera okertzen ari da. Kosta ala kosta aurrera egingo dute. Martin hasita Iruna bertso 8ko nagusian. Nekazariak gara gubiok, pentsatu ze orea, astelenetan
batzuetan zailda mantentzen, batzuetan umorea, notizi txarrak ditugu berriz, hau ez daukagu hobea. Gauza bat argi daukat nik maie, ez gara lehen sektorea. Nekazaritzan daramatzat nik, jadanik 11 urte, lehen sektorea ez gara noski, argi utzi nahiko nuke. Ta gutaz norbait oroitzen denik, mesedez etzazu uste, estutzen ari dira etengabe, eta itoko gaituzte. Bai guitoak izango gara, dabiltza horren asmotan, eta erori behar garela, pentsatu izan dut askotan. Jada ez nea saltzen gabiltza, 50 zentimotan, eta hau nola konponduko da, ez baldin bada borroka. Naiz gora ipatu ohi duten sarri, nekazaritza eskola, ai gure lana bihurtua da, superbibentzi kirola. Xamurtasunez eraman dugu elikaduren kontrola, baina antza denez gutxi batzuei horrek ez die axola. Ez dia xola eta ez dutu, gaituzte pixkat gehiago. Marka zuriek joa digute, aspaldi hontan hor dago. Ez nea sortu eta saltzen da, gero dena hacendado, baina antolatu eta ziur naiz, hau lortzeko bidea dago.
Lor daitekela pentsatu nahi dut, nik ere bai barrenean, baina gezurrik zuk ez sinetxi, ez gabiltza onenean. Ta presioaz etxi egiten du, indartsuenak azkenean, falta garela esango dute, jada berandu denean. Basaien eginda, zigara. Bai, gainera justo bi finaliste berri, Hor Martine kasken bertza, Unai eta Aro. baina normala baino lasaiago eta eskarmentu handia dute biek naiz eta lehenengo finala izan. AEK-ko kideak zarete. Aurten lehen aldiz korrikarako furgonetan joatea egokitu zaizue. Eta jendearen gandik postazun eta zirrara jasoarren, prentxan kontrako jarrera batzuk ere sumatu dituzue. Bihar bukatuko da korrika Bilbon, eta bizitakoaz hausnartzen ari zarete. AEK-ko kideak dira. Aurten lehen aldiz korrikako furgonetan joatea egokitu zaie. Eta jendearen gandik postazun eta zirrara jasoarren, prentxan kontrako jarrera batzuk ere sumatu dituzte. Bihar bukatuko da korrika Bilbon, eta bizitakoaz hausnartzen ari dira. Unai hasita, Iruna Bertso 8ko nagusian. Jarrera batzuk ikusi zanak, ni neusinez harritu nau, komisionesen kasu horretxen, segida baino ez da hau. Gure ibilbide osoan zehar, hau izan baitugu arau, ze euskararen aurka borrokak oraindik bizirik dirau. Ze euskararen aurka borrokak oraindik bizirik dirau. Amaika egungu furgonetan, mikro bati itxatxita, ta prentsa ere kontra jarri da, diariotik hasita. Baina norantza egin so daukat, aspalditik ikasita, arro gaitezen alde daukagun guzti hori ikusita. Arro gaitezen alde daukagun guzti hori ikusita. Ta horretxegatik ipini gara gu furgonetan abian, ta ala ere jartzen gaituzte gu dianaren erdian. Haiek direna utzi nahi nuke behin betiko agerian.
Altabozetik esan nahi baina, ez da komeni agian. Altabozetik esan nahi baina, ez da komeni agian. Esan ezazu ta behar bada, aterako gara egaz, ezin damutu gaitezkelako, hartu genuen aukeraz. Ez zait inporta niri PSOE ta komisiones obreras, begira zenbat jende dagoen hemen korrika euskeraz. Begira zenbat jende dagoen hemen korrika euskeraz. Aurrera pausu latza eman dugu guk urte hauetan jada, ta haiengatik bizi da noski oraindik ere euskara. Kontsentsuaren garaia omen ta agian dugu traba, zeguk aspaldi ikasi dugu, gu borrokan bizi gara. Zeguk aspaldi ikasi dugu, gu borrokan bizi gara. Ta horregatik hausnarketetan behar genuke aritu, egin dugunak badaukalako aski indarta meritu. Euskara bizi dela borrokan, euskara ez dela delitu. Argi daukagu norbanakoen aldarriak behar ditu. Argi daukagu norbanakoen aldarriak behar ditu. Oso ondekin diote gaiari, gustatu zait unaik planteatuko barruko debate askotan zer esan nahi eta zer den Hurbildu, komeni. Peru eta Iñaki. Eta komisiones obreras herriman moduan jarri du aroa. Aktualidadeko Bai. gaia, biak izan dira, ia hirugarrena. Nerabeak zarete. Eskolan, 1976ko martxoaren 3ko sarraskia landu ostean, elkarteko senidei eskutitza elkarrekin idazten hasi zarete. Horri txuriaren aurrean zaudete. Nerabeak dira. Eskolan, 1976ko martxoaren 3ko sarraskia landu ostean, elkarteko senidei eskutitza elkarrekin idazten hasi dira. Horri txuriaren aurrean daude. Peru hasita, Iruna bertso 8ko nagusian. Institutuan landu izan da, jakin gai hause askotan, gauzak ez dira gehiegi aldatu, azken mende erdi hontan. Horren beste eskubide daude, oraindik ere kolokan, asko daukagu aldatzekotan, segiko dugu borrokan.
borroka. Denok dakigu nola joan zen, egun hortan pelikula. Poliziak bere boterea ezin zuen disimula. Peru egin dezagun batera, gutun luz eta mardula, jakin dezaten ez biziarren, oroitu behar dugula. Jende andana antxe zegoen, eliza baten bilduan, eta masakre bat egiteko eman zuten aginduan. Ordutik ona gogoratzen da, beti martxoak 3, egon lasai ze esku honetan, daukazue testigua. Martxoak 3 Gasteizen dago, jada goraino igota, oraindik ere tenkatu samar, baita langileen soka. Beste hau ere guk esatea, komeni ezpada inporta, oraindik bizirik dela gugan, anasitako borroka. Denon artean idazten dugu, zentroetan eskutitzan, nahiko krudela delako oraindik, langilearen bizitzan. Biok ez gara ara iritsi, baina ikasten gabiltzan. Transmisioa ez da etengo, eman dezakegu hitza. Justizia eskatuko dugu osenta 4 haizetara, berdin da pasatzea 2 urte, edota 5 hamarkada. Azken finean gure andereñok esaten duen erara, denborak ez du zauririk izten, ondo sendatu ez bada. Bueno, gai jartzaren lana aipatu nahiko nuke, aproposa da gaia jakina, baina batez ere remarkatzeko nerabe batek
zer du oraindik zer daukan oraindik Hamarreko esateko. txikiekin Eta egingo idazteko dugu orain, beraz gerturatu Maili eta Unai mesedez. Kanta arrakastatxu baten parte zarete. Zu Maili estribilloa. Zu Unai gainontzeko estrofak. Eztabaidatzen zabiltzate zein den garrantzitsuena argitzeko. Kanta arrakastatxu baten parte dira. Maili estribilloa da eta Unai gainontzeko estrofak. Eztabaidatzen dabiltza zein den garrantzitsuena argitzeko. Maili hasita 3 bertso 10 txikian. Hemen estribilloak dira beti moda, gogoratzen gaituzte guztiek gerora. Aita nire kantuan nago hain gustora, Unai tarteko hori ez doa inora, baina mundu guztiak dakialda pangora. Baina mundu guztiak dakialda pangora. Abestian daukazu luzea itzala, baina maitzen zarasi eta berehala. Mezuanik neuk daukat hori da normala, eta horri zara ona zu arro bezala. Baina erdia zara, larala, larala. Baina erdia zara, larala, larala. Bueno, hori esaten ez zaitut ikusi, estribillo gabea da horren biluzi, ta naizta nire armak ondo erakutsi, gauza bat argi nahi dut hemen bertan utzi. Forma asko daukaguta eduki gutxi. Forma asko daukaguta eduki gutxi. Musika komertziala oi denez omen du, eduki askokoak ez gara izaten gu, honena zarela ta hor zara mantendu, buruan sartzen zara, ta gero ezin kendu, kendu ezin daitekena kaka ematen du. Kendu ezin daitekena kaka ematen du.
Estribilloa batzutan da horren baboso, baina kantuan daude guztiak eroso. Nire erara nabil eta pozik oso, ni bainaiz Taylor Swifta ainati peluso, ta zu aldiz zikuta ta odei barroso. Ta zu aldiz zikuta ta odei barroso. Bada nireak uste dut direla hobeak, aldarrikapenean dabiltzan taldeak, baina enpate utzi daigun orain bi aldeak, ze biok bagaude gaur gaztean gordeak, biok izango gara ganora gabeak. Biok izango gara ganora gabeak. Amarreko txikiko lanak ere hasi ditugu, Maite nahi gustora. Hasita gaititxea eta asko gustatu zaizkit bertso bukaeran guztia. Oso ondo eraman da bukaraino arte. Epaitegiko bi boligrafo zarete. Zuk Iñaki eskontzak sinatzen dituzu. Zuk Martin berriz dibortzioak. Elkarri inbidia diozue. Epaitegiko bi boligrafo dira. Iñaki eskontzak sinatzen ditu. Martinek berriz dibortzioak. Elkarri inbidia diote. Iñaki hasita 3 bertso 10 txikian. Naiz iruditzen zaizun kontu bat larria, dibortzioarena zera kargarria, hain ezberdinak gara ze izugarria, ni boli urdina naiz, zu berriz gorria, zu agurra zara eta ni ongi etorria. Zu agurra zara eta ni ongi etorria. Uda berrian dena da oso polita, baina gero elkarrekin bizitzen jarrita. Guztia dugu bronka, dena da kritika, zu bezala xen nauzu, boligrafo bika, talazter bukatuko, zain niri ere tinta. Talazter bukatuko, zain niri ere tinta. Nire handena dugu arroza lorea, eta jendea dator oso dotorea. Zure askoz hobea, ez alda ordea,
zure lana nahiago dut adizkidea, ni arazoa banaiz zu konponbidea. Ni arazoa banaiz zu konponbidea. Biok ditugu hemen, 11 bezero, etorri oi direnak, hasieran bero, baina gero denbora pasa eta gero, arazoak dituzte hauek egunero, boligrafo batekin konponduak edo. Boligrafo batekin konponduak edo. Dena ezin konpondu, naiz egin zerrenda, pozik entzuten dute epaien arenga, ta naiz zurekin ezten hain dotore prenda, onartu zazu Martin horrela da benga, zu hartzean berriz poza, berriz itzultzen da. Zu hartzean berriz poza, berriz itzultzen da. Hasierako ilusio, hasierako lora, jarraituz Instagramen, behin piztu zen moda, antolatzen dituzte, ia 1000 boda, ta ideia txarra izan, ezkero gerora, haurdun geratzea baino, hobe izango da. Haurdun geratzea baino, hobe izango da. Segurago ikusi dut, horreko ofizian baino, eta binaspre, betiko binaspre oso asmakizun gonak, eta bete-betean asmatu du. Zu agurra zara eta ni ongi etorria. Hori da, gai jostagarriekin eroso. Pertsona berdinaren bi zapi zarete. Zu aroa, mukizapia. Zu peru berriz zetasko fularra. Oporretarako maletan ezagutu duzue elkar. Pertsona berdinaren bi zapi dira. Aroa mukizapia eta peru berriz zetasko fularra. Oporretarako maletan ezagutu dute elkar. Aroa hasita 3 bertso 10 txikian. Oporretara goaz, orbiok jotasu, ta ez diogu elkarri eginen barazu. Zalantza bat sartu zait eta egin kasu, mukizapia ni naiz edota zarazu.
zezuk nik baino muki gehiago dauzkazu. Beraz mukiak dauden, gaur bidetik kanpo, zuri orduan lanik etzaizu faltako, zu modukoak daude, 100 horrelako, jakizu mukizapi, zor didazu asko, zu zauden ni aurretik, jantzien hauelako. Zeneguan oztuta, dabil urtez urte, geratzen zatzaizkio, zu bastante kutre. Funtzioa zein dugun, jakin behar genuke, zeren zapi hauek maletan kalte egiten dute, nik juergako zapi bat izan nahiko nuke. Ba zalouera goaz, oporretan aurten, eta nik dakidala juerga da izaten. Bizi ezberdina dugu, ausartu ezaten, ni etxeraino bueltan, nau beti eramaten, tazuk amaitzen duzu paperontzi baten. Erabiltzen hau eta bota berehala, hor desintegratzen naiz, zen naiz naturala, baina funtzio asko dauzkat eta ala, zikindu nahi ezpadu erabil nazala, mantel gixara edo babero bezala. Zurekin zikatu du bere bekokian, hortarako baizara zapi egokian, nik jadanik beroa eman diot ian, maletan egongo da bueltatzean tokia, ta ezagutuko dut zure aizpa bikia.
zaila den bertsolaria izatea askotan, eta asmatzea zer esan zapimukia edo zetazko zapia zarenean. Azken bertsoan bai Aroak eta bai Peruk uste lortu dutela eta asmatu puntua dutela. eman da, bi bertso 8 txikian osatu beharko dituzte. Beraz, hasteko hurbildu, Martin. Puntuk arituko dira, bertsolariak. Martxoaren 3an sarraski handia, orain esan duzuna zinez da egia. Oraindik malkotan du asko txok begia, baina helduko zaigu gerora saria. Berrogeita mar urte pasa eta gero, justiziarik ezin da oraindik espero, ta bihurtu gaitezen horretxen bezero. Bide hona daramagu, ta behintzat egunero. Lehenean kostatu zaio pixkat, batzetako bera segundu pare bat hartu eta ondo asmatu. Bigarrenan oso ondo erantzun du lehenengoan eta gero traba txiki bat. bertsoa ere bada euskararen kabi. Ta hortxe ari gara, ari eta ari, ni gustora ibiltzen naiz zuekin kantari, gaurkoaren ostean banaiz bertsolari. Zer da bertso eskolak ematen duena? Sekulako babesa astetan barrena, argi jartzen dut beti hor nire izena, ta laguntasuna da denetan onena. Batzutan azkar erantzuten da eta gainera asmatzen da eta ze satisfazio oso ondo egin du Maiuk. Soldatak bera eta prezioak gora. Honela nora heldu behar gara, nora langile klasea ez baitago gustora, borroka behingoan gaur egin beharko da. Banatuko bagenu aberastasuna, hortan datza benetan gure etorkizuna,
Antolatzea da gaur egin behar duguna, mundua iraultzeko tauzteko txukuna. Oso ondo nahi. Bildu aroa. Oso ondo, oso ondo. Intentzia osoz. Misiles josi dute munduko zerua. Ta ez zaigu atera guri aingerua, borroka izan behar dugu eredua, iritsi behar zaie ara mendekua. Aukerarik aldugu gelditzeko guda. Horrekin jende askok egiten du duda, soluziorik ez da iristen burura, kontzientziatzeko unea jadanik heldu da. Primeran bietan lehena ze polita zerua eta berehala lehenengo erantzuna aingerua. Herrigora saskiak euskararen usta. Jakizu niretzako beste bat apuntan, pozik noa etxera zazkia hartutan, euskarak irauteko dena behar duta. Auzolanari esker eginda bidea. Talde bat aukeratu zori da nirean, hortxe sortu oi dira 11 idean, parte hartzea dugu gure eskubidea. Eskarmentu handiko bertsolaria Peru eta alakoetan nabaritzen da. Oso ondo. Ordua aldatzeak aldu eragina. Lo gutxi egitean agian jakina, loa lusatzen bada gauza atsegina, baina aldaketak ez du alako etekina. Ordu bat gutxiago gaur parrandarako. Edo bestela pixkat luzatu beharko, arazorik ez dago dakienarentzako, nahi baduzu plana ere badut zuretzako. Eroso ibiltzen da beti Iñaki alako erronketan, alako ariketan, eta gaur ere oso eroso, eta oroar eroso da biltzaia. Jarraituko dugu orain Seiko motzarekin, beraz hasteko Martin eta Unai. Bakarkakoaren aurretik ikusiko dugun azken ariketa izango da binak egingo dutzena. Lankideak zarete. Enpresako bilera batean biei mugikorrak jo dizue. Tinderren match egin duzue.
Bilera bukatzean bakarrik geratu zarete. Lankideak dira. Enpresako bilera batean biei mugikorrak jodie. Tinderren match egin dute. Bilera bukatzean bakarrik geratu dira. Martin hasita, Iruna Bertso, 6 motzean. Eskuina eta eskerra, horixe dugu Tinderra, apur batean bilatu nahian, norbere plazerra. Mezua ez da okerra, ta azidagigun gerra. Lentzitarako unai ez dugu autoki ederra. Lentzitarako unai ez dugu autoki ederra. Zetoki matx izateko, baina hemen dagoeneko, bakarrik gaude tan nire ustez gabiltza ederto. Astea ondo isteko, behar denera iristeko, niri gogoa sartu zaitordu estrak egiteko. Niri gogoa zaitordu estrak egiteko. Ba unai ordu estrarik, enuk egin nahi hemenik, ta esango dizut hori gaurkoan, bai noski zergatik. Gogo bizia dakarkit, ideia ona ez dakit, zeren Martinen boligrafoak beldurra ematen dit. Zeren Martinen boligrafoak beldurra ematen dit. Ezin besterik espero, boligrafoak ze endredo, baina jadanik hementxe gaude gerokoak gero. Naizta hauden nahiko ero, egingo aldugu edo, nagusiaren Maiorrek Martin ni jartzen hau bero. Nagusiaren Maiorrek Martin ni jartzen hau bero. Fantaseatzen hasita, nik aldatuko dut txipa, ta berotzen naiz jefe horretxen,
mai hortan jarrita, egingo dugu autita, ta izango da polita, bihar goizeko 7:00 da, bigarren gozita. Bihar goizeko 7:00 da, bigarren gozita. Hori biharko problema, gaur eman behar dut dena, ofizina du orain gainera kristala gardena. Ta hori ez da txarrena, sartuko gara barrena, bileran baina mobila itzali ezazurrena. Bileran baina mobila itzali ezazurrena. Biak ala biak oso ondo, oso oroso. Martin, disfrutatzen, orain bai, bigarren bertsa referentzia egiten dibortziaren boligrafoari. Eta Unai oso eroso bera alakoa da Unai eta horrela dabil. Ez du ematen lehenengo finala denik. Lagunak zarete. Gazte garaian asko tatuatu zineten gorputz osoan zehar. Jada jubilatuta, kresta punkia galduta eta asala flojo xamar. Gaur hondartzan horri buruz hizketan ari zarete. Lagunak dira. Gazte garaian asko tatuatu ziren gorputz osoan zehar. Jada jubilatuta, kresta punkia galduta eta asala flojo xamar. Gaur hondartzan horri buruz hizketan hasi dira. Maili hasita 3 bertso 6 motzean. Haze gaztaro polita, baina aldatu dut txipa, lehengo ekintzei egin behartzaie gaur egun kritika. Denbora pasadatita, ikusiak ikusita, iztar barnean beltz-beltza daukat Peru idatzita. Iztar barnean beltz-beltza daukat Peru idatzita. Kristauen fedeak fede, tatuatzea zen xede, lehen ginenak gorputz lirainak, lehen ginenak treben, zartzaroa bizilege, ez dizu egin mesede, nahiko landaukat jartzen duena irakurtzeko ere. Nahiko landaukat jartzen duena irakurtzeko ere. Ai, zer egin genuen guk, nire gorputzean zaitut,
Laser sesio baten truk ezabatzeko zu batzuk, baina urreztuta nuen guztia finalean xautu dut. Baina urreztuta nuen guztia finalean xautu dut. Nahiko letra kaskarrean, margotuta paparrean, lazer batekin hortxe zabiltza basu marmarrean. Nahiko umore txarrean, nago aitortu beharrean, kamisetarik ez dut kentzenik iloben aurrean. Kamisetarik ez dut kentzenik iloben aurrean. Ta ilobak beldurtuta, pinta ederra duzuta, ni ispiluan begiratzeaz nago aspertuta. Ze sartu ziguten punta, hori ezin dizut uka, beti gaueko 3 ta birraia sartuta. Beti gaueko 3 ta birraia sartuta. Inoiz naiz mozkortuko, esaten zuen orduko, tatuatzera lerler eginda zen hau agertuko. Naiz gaur ez dugun gustuko, eginda dago ta punto, sekula ez digu bizi duguna inortxo kenduko. Sekula ez digu bizi duguna inortxo kenduko. Ariketa exigentea da eta exigentea betetzen ari da. Peru nahiko seguro ikusi dut. Urbildu Aroa eta Iñaki. Eta Maili idea freskoak ekartzen. Zuen kuadrillako batek arte erakusketa bat zabaldu berri du. Inaugurazioan zaudete. Arteari buruz ez duzue gehiegi ulertzen eta harrituta zaudete. Beraien kuadrillako batek arte erakusketa bat zabaldu berri du. Inaugurazioan daude. Arteari buruz ez dute gehiegi ulertzen eta harrituta daude. Aroa hasita 3 bertso 6 motzean. Etorrita berehala, duguna ez da normala, baina nolabait igo beharko diogu morala. Marra bat egin du ala, beitu umetan bezala,
baina esango diot pila bat gustatu zaidala. Baina esango diot pila bat gustatu zaidala. Nik ere zure erara berez hartuta patxada, naizta begira jarri, izutuak gara, puntu bat bimarra ara, da askatasun bolada. Gutxienean izenak jartzen nahiko artista da. Gutxienean izenak jartzen nahiko artista da. Nik hori ez dut jasaten, hasi ezkero esaten, baina ez dakitzuk alakorik egin zenezaken. Meritua ezin daken 2000 euroan aurten, gure laguna artista bat da beste zentzu baten. Gure laguna artista bat da beste zentzu baten. Zer esan hori dut dema, gauza ikusgarriena, honen azara esango diot, ez daukat problema, baina horra egin nabarmena, esan behar bada dena, kuadroak ez dira osonak, Katerina honena, kuadroak ez dira osonak, Katerina honena. Eta zu Katerinetan finen azara finetan, baina pentsatu gu nola gauden arterakusketan, artea dela benetan, sinetxi ezarren bertan. Berak berdina pentsatuko du gure saioetan, berak berdina pentsatuko du gure saioetan. Egin nahi nuke garrasi, behar duela ikasi, baina zertako laguna bada, guk azerrarazi, hau ikusita nahasi, ta erabaki dut kasi. Irakaskuntza utzi behar dut tartean hasi, irakaskuntza utzi behar dut tartean hasi. Oso ondo, hemen ere, uste bertso bakoitzan argi izan nahi dutela noraino iritzi nahi eta lortu dute. Bertsolari bakoitzak bakarkako gai bati bina bertso bota beharko dizkio nahi duen neurri eta doinuan. Horretarako hurbildu lehenengoz Martin.
Bai, patzen gabiltz binakako lanak amaituta, bertsolariek bakarka eutxi beharko diote azken ariketa honi, eta buruz burukora nor pasatuko den jakingo dugu gero. Nahi duzun neurri eta doinuan bi bertso osatzeko gaia. Istripua izan zenuenetik, gaur lehen aldiz zutik jarri zara. Istripua izan zenuenetik, gaur lehen aldiz zutik jarri zara. Hortxe ikusiko dugu, Martin bakarkakoan, lehenengo finala, esan dugu. Bai, lehenengo finala, txapelketa batzuetan presente gonda, aurreko txapelketan finala aurrekoan gaitu zen, eta aurten sartu da. Hasieran agian pixkat orduri, hasi da, gero joan da pixkanaka templea hartzen, eta bakarkako lanetan gauza derrak egiteko kapaza da. Aramaioko biztanle orok ikasi oidu primeran arrasatera joan behar dela maiz larun bat ilunkeran, tagu horrela geratu ginen, ta pentsa kontua zer dan, ia gaueko 3 arte, zerbeza genuen edan, ta gero zuen etxera bueltan, autoz zindera maztedan, biurgunean atera arte, laugurpil gainean egan. Biurgunean atera arte, laugurpil gainean egan. Autoa Moskor, taskar hartzea, jabadira bi delitu, ta gauzak txarto eginez gero, istripua ez da, istripu. Etxean sarri esan didate, ta inoiz ez dut obeditu. Autoa Moskor hartu baino lehen, hobe gurasoei deitu. Azken aldian gaur lehen aldiz, bianketan naiz zutitu. Autoak kontrolak baino arrisku
askozaz gehiago ditu. Autoak kontrolak baino arrisku, askozaz gehiago ditu. Bortxe Martin Navarrategi, Aramaioarra gaztea, bertsolari gaztea, bere lehenengo finala izan da, eta Gerturatu ze pisu orain, Maider. kenduko zuen Ez da gainetik. azkena izango. Ondo bukatu du, ondo hartu idea, batez ere oso deskribapen polit egin du. Gero Hau duzu bukaera nahi duzun pixka bat neurri eta juntzaio. doinuan bi bertso osatzeko gaia. Psikologoak proposatuta, erretiro batera joan zara. Psikologoak proposatuta, erretiro batera joan zara. Esango nuke Maik aukerako ditu, buruz burukoan sartzeko, oso zabal ikusi dut orain arte saioa, eta hemen erabakiko da. Saiatu da humoretik ibiltzen be bai. Saiatu da freskotasun horrekin ibiltzen. Oso konbentzituta kantatzen du. Bertsolari oso gazteena da gaur, holtza gainean. Bai, eta segurazki guk ohitura hartuko dugu bera ikusten finaletan. Udaleko langile naiz, ta dirurik ez zait falta. Kanpotik nire bizitza, horren polita aparta. Baina haize handia den mundu honetan zarata. Gorputza oso gaizki dut, entzuten nituen aurrez, beraien letrak abestun, oinituen nik indarrez, albistea irakurrin, tanago umore txarrez, idoloak jauzi zaizkit, zuei aitortu beharrez, Ajax eta prok miretxin, izan nituen nik berez, baino kabroi batzuk dira beste batzuk diren legez, altuan kantatzen zuten, mujeres y más mujeres. Altuan kantatzen zuten, mujeres y más mujeres.
Ez zuten ez aurkituko, haiek laztanen epelan, nahi dutena egitean, da beraien erregelan, ta gaur ikusi dugunan, horren zerrenda krudelan, ez baditugu gelditzen, segiko dute horrela, beti izaten baituten, impunitate itzelan, tratatu behar ditugu, merezi duten bezala, beraien amildegian, izorratu daitezela, beraien amildegian, izorratu daitezela. Deskribapen zehatza egin du lehenengo bertsoan, eta gero kritika eta denuntzia bigarren bertsoa. Bakarkako gaiekin bukatzeko, hurbildu Ondo Iñaki. akatzik ez, eta bere aukerak baditu Peruk. Hau duzu, nahi duzun neurri eta doinuan bi bertso osatzeko gaia. Zure bikotea giltzurrun baten zain dago. Gaur jakin duzu zurea bateragarria dela. Zure bikotea giltzurrun baten zain dago. Gaur jakin duzu zurea bateragarria dela. 2019an jantzi zuen Iñakik ere, Arabako txapela eta noa finalista izan da. 2004tik. Hortik aurrera ere, finalista izan da, kitezela oso gustora geratu azken bi finaletan, baina esango nuke gaurko finalean Iñaki on bat ikusten ari garela. Nik aitortuko dizut gehien berarekin gozatu duela, orain arte. Asmatu ditu gauza batzu. Seguru, kantatuz. Iñakiren bakarkako entzungo dugu, eta buruz burukora zebi bertsolarik aurrera egingo duten, jakingo dugu berehala. Sarri bizitzak ekartzen digu, berearekin gordintasuna, ta une batez galdu alnuen, neronen neskalaguna, emaitzaren zai pasa egin dut, nahiko urduri eguna, baina azkenik balio dio. Ni naiz nahiko zentzuduna, medikua nahi urruna, beldurra urduritasuna, baina segitu nahi eraikitzen, gubion etorkizuna,
bihotz aspaldi eman banion, zer dugu bagiltzurruna. Bihotz aspaldi eman banion, zer dugu bagiltzurruna. Ta zentzuduna izaten nabil, ez da soilik maitasuna, naiz batzuetan izaten naizen, buru gogorta zurruna, maite dut zure lo aurpegia, gaueko samurtasuna, eta zugabe ezin nezake, irudika etorkizuna, naiz den une bat iluna, galtzaieta txapelduna, hartu ezazu merezi duzu, eta nere giltzurruna, hori baino askoz gehiago baita, zuk ematen didazuna. Horita askoz gehiago baita, zuk ematen didazuna. Zepolita bukaerak, bi bertsoen bukaerak. Bai, batez ere lehenengoarekin ja oio ipurni ere jarri zaigu. Kurioso izan da, errima bera erabili du, una, kaso honetan bitan erabili bi bertsotan, bai giltzurruna, bai etorkizuna, ez dakite paiek nola barratuko duten hori, baina bueno, oso zaila da erabiltzea errima bera bi bertsotan eta errimak errepikatu gabe. Lehenengo bertsoan agian horran kaluze txiki bat joan zaio eta ez dakitor, baina oso saio polita, asko gustatu zait Iñaki. Jun zaigu saioa tita batean, egia esan. Bai, Arabako bertsolari finaleko, bueno, hortxe, buruz burukoaren aurreko tarte horretan gabiltz. Orduari begira nabil, 20 minutu arratsaleko sortziak izateko. Tarte txiki bat hartuko dugu, jentea mugitzen komunera segurazki. 5 minutuko tarte txiki bat egongo da, eta bere alaiak ingo dugu buruz burukora zebi bertsolari sailkatuko diren. Nola ikusi duzun Manu? Ez da bat ere erraz asmatzea. Guztiek egin dituzte gauza honak, guztiek akatz txikiren bat, hemen nabil notak errepasatzen, eta ez dakit Iñaki asko gustatu zaita marreko txikian ariketa, Maili puntu erantzunean ibili da ederki, Unai oso saio polita egin du, eta ez dituteke sorpresarik izango pasatzea, bakarkan batez ere asko gustatu zait, Aroa ere bakarkako gaia oso ondo bideratu, Martin da agian pixkat urduri ibili dena, baina saio oso polita egin du, oso duina, eta ziurazki hor egongo da. Eta Peru ez dut akatzik egin. Oso fin-fin ibili da, eta enintzateke ausartuko aposto egitera egia esan. Ez da erreza, esan duguna, zabalik eta aukerekin iritsi dira, esango dizunik, eta errespetu guztiarekin esan da, 3 aldiz, 3 bertsolari ikusi ditugu lehenengo aldiz egon direnako holtza gainean, hori, nabaritzen da, hori nabaritzen da, eta esperientzia duten bertsolariek, dakarten, jarrera ere nabaritzen da. Hori bai, Peru eta Aroa esate baterako, txapela jantzita datoz, Aroak txapela Dakar, eta segurazki horrek ere pixu bat ekarriko du. Manu, nahi duzulako barriro be, erakutsi zer egiteko gaizaren, ezta? Bai, eta Binezperen kasuan gauza bera. Eta zuk esan duzuna batez ere, nik uste dut eskarmentu hori oso baliagarria dela erremontatzeko.
jakiteko saioa luzea dela, eta nahiz eta kat txiki bat egin tartea badago erremontatzeko, eta hori batez ere eskarmentu handia dutenek ondo badakite eta bere alde erabiltzen dute. Ez dugu egin, Arabako mapa bat bi Aramaior, Aramaioko bi bertsolari ditugu holtza gainean, 3 gasteiztar, Iñaki hor Abetsukoko figura handia da, eta Unaian daukagu, Zuiarra, Ametzagakoa, lehenengo aldiz gainera Zuiar bat final batean daukaguna, ni ere naiz eta Andaluziar izan Zuiar daukazue, eta, polita da, ikustea aniztasun hori ere holtza gainean, ez? Bertsoa badoa zabaltzen Araban zehar, beste garai batean, agian estua zen, eta gaur egun eremu guztietan eta herri guztietan ateratzen dira eta loratzen dira bertsolari ederrak. Martxoak 3 elkarteak jantziko dio txapeldunari txapela esan dugu, 50 urte pasatu dira gertaera haietatik, eta beti bertsozale elkartea lagun izan dutela, adierazi dute bi elkarteek lan egin dutela elkarri laguntzen bebai, besteak beste orain 54 urte sortutakoa da Arabako lehenengo bertso eskola, orain 52 urte antolatu zen lehen Arabako txapelketa, eta lere 18 aldiz eginda, ez da urteroko gauza bat, ez da jarraipena izan duen gauza bat, eta batzutan izaten da, ez da, Manu, haize alde, beste batzutan lan egin behar. Hor badaude gauza batzuk aipatzeko, alde batetik, eta askotan komentatu dugu hemen, ze garrantzia izan duen, eta daukan oraindik bertsolaritza Arabako prozesuan, euskalduntzeko prozesuan, eta ze presente gonden beti bertsoa euskara bultzatzeko. Bestalde batetik, txapelketak badoaz horrera, eta gero eta bertsolari gehiago daude, gero eta zailagoa da Arabako bertsolari txapelketan bera sartzea, hori oso seinalona da, oso osasun garria da gaur egungo Arabako bertsolaritza, eta hor jarraituko dugu bultzatzen. Ikuste bebai, eta ipatu dugu lehen, belaunaldi berriak ere badatozela, eta horren adibide, gaur 20 urteko bertsolari bat izan dugula bebai, 25 urteko bertsolariak daude holtza gainean, horrek dakarren guztiarekin ez da ze proiekzio izan dezakeen mailo batek esate baterako. Bai, badaude hor, veteranoak ere badaude, eta txapelketetan ere oso ondo egiten dute, oso anitza da, Arabako bertsolaritza, Euskal Herriko bertsolaritza oroar, baina leku guztietan, zuk esan duzu gazteen bultzada iritsi da, eta Araban ezin da ezberdina izan. Esaten gabiltz, lurraldeko bertsolaritza txapelketak jarraitzen ibili gara, bata bestien atzien izan ditugulako guztiak, Nafarroatik Bizkaira joan ginen Silaba, badator Araba bebai, besteak beste Euskal Herriko txapelketa nagusia ere, joka daukagulako, eta gaur adi jarraitu beharko dugu, 4 txartel izango dira. Bai, eta gaur, itziko dugu nagusiko zerrenda, gero izen ematea egongo da, ikusi beharko dugu guztiek ematen duten izena edo ez, baina falta dira 4 txartel oraindik betetzeko, eta hemen egongo dira. Eta zaila baldin bada jakitea nor pasatuko den buruzburukoa, oso zaila da ere jakitea, ze 4 bertsolarik lortuko duten txartela, eta gero erabakiko duten parte hartzea edo ez, imaginatzen du baietz. Eta hori ere badago saria, eta gainera hori ez dugu jakingo saioa bukatu arte. Orain jakingo dugu bi seguro egongo direla, baina beste biak itxaron beharko dugu buruzburukoa ere bukatu arte. Gasteizko Europa jauregian gaude, eta esaten gabiltz, egunotan aste santua dator, eta egunotan guztia itxi behar dugu, bestak beste korrikari amaiera bihar emango diogu, gairen baten agertu da noski, korrikabe atzo, izan zen Gasteizen ibili zineten, furgoneten egon zinen korrika egiten bebai, ibili zarete, egunez egun guztiok zeregina daukagulako, eta lere segiro polite egondan azema jende bildudan, Europa jauregi honetan atzo bai Gasteizen eta bai Araba osoan, Araban zehar pasatu zen korrika, eta gaur da ospakizuna jarraitzen. Euskaldunok behar ditugu, alako egunak, alako festak, borroka hitza asko agertu da saioan, eta behin baino gehiagotan agertu da gainera euskararekin lotuta, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela izatea momentuak non esatea beitu.
hemen etxeko sentitzen naiz, euskalduna naiz eta euskeraz disfrutatzen dut, adineko jende guztia badago hemen, eta harro sentitzeko motio badaukagu gaur ere. Bueno, beste gonbidatu bat ere badaukagu, Mirari Martinarekin ekiku bat egingo dugu berehala esan dugulako, 3 bertsolari gazte eta lehenengo aldiz kantatzen zutenak daudela oholtza gainean, horrek esan nahi du, beste bertsolari batzuk ere lekua utzi behar dutela. Lankidek esaten digute joan zaigula seinale berehala bat egingo dugu, Manes Agirrerekin dagoelako Mirari eta ia Manesekin hitz egiten dugun eta Manesek ere kontatzen digun. Zezen txazio, ez da? Eurek eta izen handi batzuk, oholtzatik kanpo, datozen egilekua usteko. Bai, bera kontatuko du. Esan didate prest daudela, Manes eta Mirari aurrera. Aurten lasaiago, seguro. Hemen gaude esan duzen bezala Manes Agirrerekin, arratsaldeon Manes, eta ez dakit, gaurko finalari ze itxura hartu diozun? Itxura oso ona, kanpotik behiratzeko oso polita. Iritsi zait, final ona doala, batzutan oso ona ere bai. Ez gara objetiboak, olakotan, sogertukoak ditugulako danak, baina serio hasi dira, akats gutxirekin, geroago igual akatsak etorri dira, baina fuerte, eta gero bizitu egin da, eta denetik egon da, eta ona, finala ona. Gainontzekoan publikotikan nola ikusten da final bat, aspaldi publikotik bizigabeko finala duzu, orain dela 2 urte agur esan zeniolako txapelketari, ez dakit inbidiarik pasatzen ari otezaren. Ez, baina zero. Ez oso inbidia gutxi, gainera, Peru eta Martinekin Aramaion egon naiz azkeneko astean, eta ikusten nuen, nola gare baten niri bezala aurpegia zurruntzen joaten zitzaien, ez? Eta hori ez da bat ere inbidiagarria. Gero txapelketak gozamenerako balio du beste alderdi batzutan, ez? Ona igo eta jendea ikusi eta gauzak ondo egiten dituzunean jasotako erantzuna, eta hori potentea izaten da, baina inbidiarik ez, eta gozatzeko gogo asko. Eserita, behan eserita gozatzeko gogo asko. Jendea aipatu duzu, eta aipatzeko da gaur Europa Biltzar jauregi honetan bildu den bertsozale kopurua. Bai, eta ez kopurua bakarrik, ez? Nik uste aurten elkarteak egin duen aukera, lekua aldatuz, eta pixkat lekuarekin batera formatua ere aldatu da, ez? Printzipala gure leku kutxuna da, baina antzoki bat da, eta nik ez dute nuke zergatik ordezkatuko, baina hau beste gauza bada, hemen jende guztia bilduta bezala ikusten da, ez? Hasieratik bukaeraraino, istazo batean dagoen jende guztia ikusten da. Eta nik uste horrek pixkat ematen duela, ez dakit, girotu egiten duela bertsolaria ere, ez? Hori nik uste igarri dela. Eta ikusteko ere leku polita da, eta oso erosoa, eta horrekin gustora. Orain jakingo dugu zein diren buruzburukora pasa diren 2 bertsolariak, baina zuk 2 izen esan behar eta ausartuko zinake esatera nortzuk diren. Esan behar du porrak egiten beti nizela oso txarra, porrak ez asmatzen nahi zona. Bat ikusten dut oso gertukoa, Aramaiokoa, bietan zarrena, Peru. Baina, ez dakiten irizpide objektibo gutxi daukat hor, ikusten zait oso ondo ibili dela. Eta gero oso berdin dut ikusten dut, gainerakoena. Iñaki bere estiloan eta kriston bukaera eman dio, bakarkakoan. Aroak ere bai, bakarka oso ondo egin du, eta aurretik oso gozapolitak ere bai. Unaian da, aipatu behar da, bere lehenengo finalean. Bai, ez dakiten ez sartzen beste bat esaten. Eta, Peruena ez badut asmatzen, kalten niretzat eta porra sinistu duena entzate, bai. Beste batzuen porren zai egon beharko dugu, Manesek ez digulako gauza garbi-garbirik esan, gozatu buruz-burukoaz eta laster arte, Manes. Eskerrik asko. Zederra, Manes Agirrerekin berbetan, zederra bertsolari ontzatu bai, ikustea zesare daukazuen zelagunak zareten danok, eta berak esandakoarekin ados, gauza askotan, txapelketa batek zenbat lan ematen duen, eta esandakoa, ez da, aurpegi hori urbildua leguna, honek sekulako lana daukalako atzean. Bai, ni Manesekin asko aritu naiz egun hauetan, atzo elkarrekin aritu ginen korrikan jotake antolatzen eta korrika egiten ere bai, eta oso lasai dago bai. Askotan,
Eta ez da adinaren kontua batez ere hori ibilbidearen kontua, ez? Eta Manes Iñaki bezala, finalaz final aritzea 2 urtean behin, tartea gutxi da, tartean ere txapelketa nagusia ere badago, eta bai, disfrutatzen da, jakina disfrutatzen dela, baina Peruk esan du bera gurrean ere, ez? Beitu orain inguruko lagunek esaten didate, nahikoa. Eta hori gainetik kentzeko esateko moduan, pakea bada, lasaitasuna bada, eta nabaritzen da, eta gainera berak oso gertu jarraitzen du, eta esan du, ez? Jarraitzen du bertso eskolan haiekin, bertsoz, plazaz, eta bizitzea txapelketa beste leku batetik oso polita da. Berarekin ados bebai, printzipala antzokian oso eroso egon gara, orain arte emanu kontaketak egiten, baina bestelako giro bat hemen danok bilduta egotea bebai, ezta? Bai, kasu honetan gainera printzipal antzokia obretan dago, nik ez dakiz zer gertatuko den hurrengo txapelketan, 3 txapelketa daramatzagu aldatzen, lekuz finala, eta, Manesek esan du, eta egia da, eszenatokia eta toki bereak ere ematen du bere kutsua, eta horrek ere eragina dauka, saioan. Gasteizen gaude, eta hementxe, Europa jauregian Arabako bertsolari txapelketako finala gozatzen egon gara, arratsaldean hasita 6 bertsolariren jarduna entzun dugu, eta ariketa ezberdinak ikusi eta gero, 2 izen izango dira aurrera egingo dutenak, buruz burukoa gozatu behar dugu berehala, eta esan dugu, zabalik apurbet, eta Manu, Barratxaldeon Europa jauregian gaude Gasteizen martxoaren 28. gaur larun bata 2026ko Arabako bertsolari txapelketako finalaz gozatzen gaude, eta 6 bertsolariren jarduna ikusi eta gero, ze 2 bertsolarik aurrera egiten duten final honetan, buruz burukoa zeinek jokatzen duen jakingo dugu, txapel hori ze burura doan ikusiko dugu, eta gogoratu martxoak 3 elkarteko kideek jarriko diotela txapeldunari bebai, oso hunkigarria guztia, ez dago errez, 3 bertsolari, lehenengo aldiz finalean kantatzen, beste 3 bertsolari finalan txapela jastea zer den dakitenak. Nola laburbildu orain artekoa, Manu? Orain artekoa oso saio dotore eta polita izan da, non ez da asko nabaritu erdia debutanteak direnak finalean, gauza eta pildora ederrak entzun ditugu, eta batez ere uste argi daukagula oso zabal dagoela, eta oso zaila dela asmatzea zein bertsolari pasatuko den bigarren partera. Oso azkar pasatu zaio lehenengo partea, eta bigarren partea are azkarrago pasatuko zaigu. Bortxe, ikusten gabiltz izanak, Martina Barrategi, Maia Agirre eta Unai Anda izan dira lehenengo aldiz finalean egon direnak, lehenengo lekuan bigarrena eta hirugarrenean eserita egon dira, eta Aroa Arrizubia eta berak Dakar txapela momentuz, laugarren lekuan Peru Barrategi, Aroaren aurretik txapeldun izan dakoa, eta haren aurretik Iñaki Binaspre, 6. lekuan jasarrita ikusi duguna, esan dakoa, 3 txapeldun, txapela jastea zer den dakiten 3 bertsolari, eta lehenengo aldiz kantatu duten 3 bertsolari. Horrek zer dakarren, Manu, balanean ari zaretela Arabako bertsozale elkartean eta Arabako bertsolaritzak, badituela heldulekuak aurrera egiteko bai, eta gazteak ari direla ateioka. Bai, eta horrek dakar aniztasun handia. Beste garai batean oso erraza zen asmatzea behintzat 6-5 finalista seguro, eta gaur egun oso zaila da incluso asmatzea edo aurre ikustea zein bertsolari pasatuko den finalera. Eta are zailago jakitea nor pasatuko den orain buruz burukora. Badatoz bertsolariak oholtzara, zereginak eta ariketak egiten izan eta gero atxeden txiki bat izan da, eta berehala jakingo dugu, Irati Martinez gai jartzaileak esango digu, epaimaiak. Oso lan ederra ere, Iratirena, aipatu behar da, lehenengo finala da orkesten, eta ederki ibili da. Epaimaiak zer erabaki duen jakingo dugu, berehala leku hartuko dugu, eta buruz burukora zebi bertsolari doazen jakingo dugu.
Eta buruz burukora pasako diren bi bertsolariak ordena alfabetikoan hauexek dira. Iñaki Binaspre. Iñaki Binaspre, buruz burukorako txartela lortuta. Bueltan dago, buruz buruko batean Iñaki. Zaio ederra egin du orain arte. Eta berarekin Unai Anda. Eta Unai Anda! Lehenengo finala Unaientzat, hau zabali geratu da. Ematen du berari ere kostatzen zaio sinestea, baina komentatu dugu, kriston saio zen den, zeiru dipolita horrengoan, behitu burrera etortzen zait, 21 binakako txapelketa egin genuela, eta justo Iñaki eta Unai finalera iritsi ziren Buruz binakako burukoan txapelketan. bilan hauek egin beharko dituzte bertsolariek. Alde batetik, binaka gaia eman da Iruna bertso iparragirrea bila dela doinuan, eta bestetik, ganbarako lana bakarka gaia eman da 3 bertso osatu beharko dituzte nahi duten doinu eta neurrian. Bi ariketa ikusiko ditugu, eta berehala jakingo dugu txapela, ze burutara doan. Zurbildu Iñaki eta Unai. Aupa Iñaki eta aupa Unai, gozatu, buruz burukoan. Buru batera edo bestera, Leku arabazoa onera. arro. Bai. Duela gutxi hasi zineten elkarrekin lanean. Gaur, Baskalorduan, elkarrekin hizketan konturatu zarete pertsona beraren bikotea eta maitalea zaretela. Iñaki bikotea eta Unai maitalea. Duela gutxi hasi ziren elkarrekin lanean. Gaur, Baskalorduan, elkarrekin hizketan konturatu dira pertsona beraren bikotea eta maitalea direla. Iñaki bikotea eta Unai maitalea. Iñaki hasita Iruna bertso iparragirrea bila dela doinuan. Lehengo zerua gaur bapatean, bilakatu da infernu, buru barruan ze amorrua, zenbat keska, zenbat mamu, asko maite nuela esaten nun bezela, orain guztia da damu, giltzurruna eniok emango, guzti hau jakingo banu, giltzurruna eniok emango, guzti hau jakingo banu. Eniok emango dio berea, ark nahiko balu bezala, guk biok beti egiten dugu horren bikote itzela. Beti eskutaketan gabiltzagu benetan, ta esan zidan horrela. Beti leiotik irtetearen ohitura kontua zela. Beti leiotik irtetearena ohitura kontua zela. Esaten zidan nik maite zaitut, eta gero zenbat musu, dirudienez niarentzako, enintzen nahikoa lusu. Ni iritsi orduko gaur guztiak lekuko, hau leiotik pausuz pausu, basuretzako hartu ezazu, hainbeste maite baduzu. Basuretzako hartu ezazu, hainbeste maite baduzu. Hartuko dut baita eramango dut bera ostatuz,
ostatu, bere urteak ere beti nirekin, berak ohi ditu ospatu. Ta elkartzearen truk azaldu beharko dizut, naiz ta ulertzea kostatu. Zuri nik maite zaitut esan bai, eta niri demostratu. Zuri nik maite zaitut esan bai, eta niri demostratu. Ta demostratzen zizun ederki, ez dut ezer esateko, konparaketa egin ezkero, guztiak ditut galtzeko. Nolako aurpegia, joe ze inbiria, gainera horren koketo, berakin hasita arnazazu zure maitale izateko. Berakin hasita arnazazu zure maitale izateko. Biok maitale izan gintezke, baina ez daukagu zertan. Hirukote bat osa daiteke, oraintxe eta hementxe bertan. Hobei dugu isiltzea, zeren konpartitzea, onena dugu benetan. Zu egon zaite astean zehar, tani aste buruetan. Zu egon zaite astean zehar, tani aste buruetan. Oso ondo hasi dira biak, Iñaki ederki ibili da lehenengo bertsoan erreferentzia egiten bere bakarka. Loturak egiten, beste bakarkakoan pikotearik intzurruna eman diolako. Unai ganbarara bidaliko dugu, azken lan puntuagarriarekin. Inork ez luke esango bere lehenengo finala dela, eta gian posible zen pentsatzea behin buruz buruan, oragian urduretasuna sartu, eta bera dabil, Unai handa da, eta gustora ibiltzen da kantatzen. Eta lehian dabiltz, eta buruz burukoan dabiltz, baina biek ere batera kantatzen amaitzea. Ze irudi ederra ematen duen, ze talde irudi eskaintzen ari diren gaur. Oso polita, haiek ere ondo moldatzen dira, askotan entrenatzen dute elkarrekin, nik biak oso lagun ditut, hau da ederra, baina eske beste biak izan ez gero zirazki gauza bera komentatuko genuke. Bueno, esaten gabiltz, Iñaki Viñaspre 2004 urtetik finalista. Dela 2019an ere txapela jantzi zuen eta Unai handarentzat lehenengo finala dela. Bai, eta lehen esan dizut, 21ean egin genuen esperimento bat binakako txapelketa, justo haiek binaka izan ziren, finalean egon ziren, baina are gehiago, Viñaspre izan da Unai handaren lehenengo bertso irakaslea, bertso eskolan. Zederra. Zuian bertan, Unai txikitatik, hasi zen bertso eskolan eta Iñaki zen irakaslea. Hortik aurrera oso harreman estua izan dute, eta gainera nabarmen da, ikusten da. Iñaki da gaurko veteranoa holtza gainean. Erreferentea da, Iñaki. Bai, gazteak izan arren, gazte datozelako beste bertsolariak ere bai, eta, ganbarakoa ikusiko dugu, bere irudia ikusten ari gara, ganbarako bakarkakoarekin amaituko zaigu, Arabako bertsolari txapelketako finalaren egun hau eta jakingo dugu, Unai edo Iñakiren buruan jarriko duten txapel hori. Oso gustora ibili da orain arte Iñaki, oso solte ikusten zaio. Sartzean esan dit pixkato ohiturak apurtzen, goizean ez dela etorri ikustera, gero hemen aritu da pixka paseatzen, eta bada aurrera, borobiltzeko orain arte egindako saioa. Hau da, nahi duzun doinu eta neurrian 3 bertso kantatzeko gaia. Ikasten ari zara egoera eta pertsona batzuekin lekuz kanpo sentitzea batzuetan ederra dela.
ikasten ari zara egoera eta pertsona batzuekin lekuz kanpo sentitzea batzuetan ederra dela. Ikusten ari gara, Manu, gaia zabala da. Oso zabala. Bakoitzak erabiliko du bere tresna, bere irudien makina, barrutik kantatzea oso posible da, Eñakik egingo du seguro, Unaik ere, eta edertasuna, zein hitz polita eta ikaspena, eta... Lehen ia edo zeinekin ematen nuen pausoa, izaten nintzen leiala, jatorra eta gozoa, baina kontu aldatu da, jada ez da erosoa. Ingurura begiratu, dut begirada jasoa. Bat gezurtero kabroia, ta bestea inosoa. Hori mamu matxista bat, ta bestea paiasoa. Hemen gustora banengo, Orlegoke arazoa, hemen gustora banengo, Orlegoke arazoa. Txorakeriak entzuten, lehenen bilen hain alai, orain bat entzun orduko, jadaen naiz sentitzen lasai, ingurukoei hainbeste, irain botaz hor nola nahi, aldatzen dira pertsonak, ta beti garaiak garai, jada ondoan ez ditut nahi, lehen nituenak anai, hobe esan da hori bai, ta beste hori ez dut nahi, lagunak lagun baitira, baina pertsonak ere bai. Lagunak lagun baitira, baina pertsonak ere bai. Naiz eta ez den erraza, barrenean sentitua, besteak epaitzeak du, hainbesteko arriskua,
baina besteen epaia, beti dagonez piztua, alperrik da azaltzea, hemen geizki ulertua, nahi duenak ardezala, aserrea mendekua, nik noiz baiten izango dut, neretzako aurkitua, benetan nik maite dudan, ta maite nauten lekua. Benetan nik maite dudan, ta maite nauten lekua. Ba, maitu ditu, zer eginak, Iñakik? Bai, nik uste dut oso argi izan dituela nola bukatu bertso bakoitza, eta ondo iritzi da arraino. Ikustean ingurukoak nolakoak diren, eta bueno, bai, batzuetan ezberdina sentitzea, argi galdin badaukazu ezberdina zarela eta nahiago baduzu gainera ezberdin izan, ba, hortik bideratu du, oso ondo, oso askar, oso bertsolari askarra da Iñaki, eta oso askarekin dio gaiari. Saioan zer, askarren ibili dana. Bai, erantzuten eta askarren ibili bai, eta dana. ala normalean, bai. Eta kaso honetan azkar ibili da, baina prezipitatu gabe, seguru, eroso, eta oso saio polita egin da. Iñaki eta Aroa, hitz egiten, Aroaren buruan zetorren txapel hori, eta Iñakiren buruan amaitu dezake, edo Unaian da, besan duguna, lehenengo finala izan dela Unairentzat, bereziki kutxunzuk, Manu, batera zabiltzatelako, herrian, bertxotan, eta pozik danok, ez da? Izemarriak eta bertsolari berriak ikusita. Bai, herrian seguro guztiok pendiente, eta erne oso polita da. Azken urtetan hori, ikustea nola finaletan aurpegiak badoaz aldatzen, buruz-burukoan ere aurpegiak badoaz aldatzen, eta hor datoru nahi, lehenengo aldi zalako egoera batean, ikusi beharko dugu nola kudeatzen duen, baina orain arte ederki kudeatu du. Orain bere buruarengan sinestu behar du, eta bere egin, orain arte egin duen moduan. Hurbildu ganbarako lana bestera Unai. Hau da, nahi duzun doinu eta neurrian hiru bertso kantatzeko gaia. Ikasten ari zara egoera eta pertsona batzuekin lekuz kanpo sentitzea batzuetan ederra dela. Ikasten ari zara egoera eta pertsona batzuekin lekuz kanpo sentitzea batzuetan ederra dela. Esan du Manu ausart ibili da. Asko irabazteko eta gutxi galtzeko, lehenengo finala izan da, baina behin buruz-burukora zailkatuta kontuak aldatu egiten dira gian, eta txapelain hurbil ikusi eta bestelako urduritasun batzuk, zor daitezke. Izan daiteke, baina, orain arte oso ondo kudeatu du. Atzo arte behintzat oso lasai zegoen, eta berak ere esaten hori, ez zegoela zer galtzeko eta disfrutatzeko asmoz, disfrutatzen ari da, besteok disfrutatzen ari gara berarekin. Ia ze bide hartzen duen, Iñakiren ganbarakoa ikusi eta gero, orain Unairen ariketaren aurrean gaude guztiok, eta ia ze bide hartzen duen, aurreko bakarkakoa oso bide poetikotik egin du, oso ederra izan da, aurreko bakarkakoa be bai. Bai, buru brillantea dauka Unaik, eta beti ekartzen du zerbait, eta beti dauka zer esanik, eta askotan modu ezberdin batean. Zer polita den, ala ere, ganbarako lana ariketa hori ikustea batez ere Gaizabaletan. Bakoitzak nondi jotzen duen, ez da?
Enpresa handi batera joaten naiz lanera, enintzateke joango baldin banu aukera, gerentea beti dabil hor haserre antzera, keinu txarrez gu bidaltzen aurrera ta atzera, beti ordu estrak sartzen gaude denak gainera, ta bestek esaten dute ze jatorra den bera, ta bestek esaten dute ze jatorra den bera. Jarrera txarrena dauka luzea ibilbidea, ez dakit zein jarri behar nuken adibidea, ukatu oidigu berak baja eskubidea, sekula ere ez dugu egun bat guk librea, ta galdetu nahi nieke aiei adiskidea, jatorrarena horixe ote duzu idea, jatorrarena horixe ote duzu idea. Otordu orduan beti beteta dago gela, alare bakarrik egoten naiz horrela, txarto begiratzen naute besteek dena dela, barnean sentitu oidut nik bake bat itzela, aspaldi da gustorani bertan ez nagoela, ez naizelako haien gixan, ta eskerrak ez naizela, ez naizelako haien gixan, ta eskerrak ez naizela. Ondo, doinu bizia, azkarra hartu du, ondo eraman du, bere egin du, horrelakoa da bera eta horrela ikusi dugu eta horregatik posten gara. Honen beste... Eta bertsolarien, azorion besarkada horiek, esan diguzu, Iñaki eta Unai, bat abestien irakasle izan da ze besarkada eder ikusi dugun, irabazten duela irabazita danak pozik. Bai, eta besarkada horrek islatzen duen gaur sentitzen gari garena, ikusten gari garena eta egiten gari garena. Eskerrik asko Irati. Irati Martinez izan da gai jartzaileetan egon dana. Arantxa Sobrinorekin geratzen gara. Eta askok egindako esfortzua, alegina eta lana. Arabako bertsozale elkarteak eskerrak ematen dizkizue, Arabako bertsolari txapelketa hau antolatzea posible egin duzuen guztioi. Lehenik eta behin, herriz herri, saioak antolatzen eta zabaltzen lagundu diguzuen bertso eskoletako kide guztioi. Zuek gabe ezinezkoa izango zatekeen honaino iristea.
Txapelketa honetako parte hartzaile guztioi, kanporaketetan hasi zineten 30 bertsolarietatik hasi eta gaurko finalera heldu zareten seioi, epaile, gai jartzaile, idazkari, laguntzaile eta antolatzaile guztioi. Mila esker babesle nagusiei Arabako Foru Aldundia, Laboral Kutxa, Vital Gizarte Ekintza, Udapa, Artepan eta Mendia Optikari, txapelketan laguntzeagatik. Eta nola ez, eskerrik asko txapelketa osoan zehar, hainbat opari banatzen aritu diren babesle guztiei. Kandido Besa upategia, Artzai Gazta Elkartea, Añanako Gatza Fundazioa, Artomaina Txakolina, Suso Odolkiak, Udapa, eskerrak emateko gunea zemate jende dagoen txapelketa baten atzetik, Manu. Eta guztiak beharrezkoak dira, hau dena osatzeko eta hau dena disfrutatzeko. Herri izan dako, jendearen lan horri eskerrak, bertso eskolei eskerrak eta partartzaile guztiei ere, bertsolari guztiei ere. Eta foko askotan jartzen da holtza gainean eta holtza gainean dauden bertsolarien gainean. Baina jende asko, persona asko eta gogo asko dago horren denaren atzean. Txapela Martxoak 3 elkarteko Santiago Díaz de Espada eta Nura Elorriagak jantziko diote txapeldunari, belaunaldiko tasuna adierazteko keinu bat izango da, eta berehala jakingo dugu, Barabako bertsolari txapelketako final honetan 2026an nork jantziko duen txapela, Iñaki Binaspre eta Unaian da, buruz burukoan. Eskerrik asko, saiorik saio, indarra eta babesa eman diezulako Giro ederra bizi izan dugu, eta baita txapelketa lekua bete dugu. Guztioi zorionak eginako lanagatik eta bene-benetan eskerrik asko. Gasteizko Europa Jauregian arratsalde hotz eta euritsu honi aurre egin diogu bertsoen berotasunarekin eta jende eta zale asko bildu da, Manu, ederra izan da, aurtengo finala. Ederra izan da, eta hau dena egiten da bertsolarientzat, zaleentzat, atzean badago lan handia, eta guztiok badaukagu motibo ospatzeko, eta batez ere badaukagu zer eskertu. Bortxe 6 finalistak banan-banan nortzuk izan diren ikusten dari gara. Martin Navarrategi, Maia Agirre, Unaian da, Aroa Arrizubieta, Peru Abarrategi eta Iñaki Binaspre urren ez urren. Batzuk besteak baino lasaiago, Unai oso lasai ikusten dugu, disfrutatu du eta poz-pozi joango da etxera. Iñaki lasai ikusten dugu, eskarmentu ere badaki zer den egotea halako egoeretan. Eta basko irabazteko, bai batak eta bai besteak, eta esandakoa, eta posteko arrazoi asko bai batak edo bai besteak irabazita, hemen adiskidetasuna ere badagoelako holtza gainean, lagunak direlako, elkar laguntzen zaretelako prestaketa lanetan eta bai. Besteak ere ikusten ditugu pozik, irribarre, zaien artean bezarkatzen. Ederra da, hau normalean lehiaren munduan ez da gertatzen. Eta bertsolaritzak badauka magia horrek. Zalantza barik. Egun bete-beteak kulturgintzarako, euskalgintzarako, bestak beste korrikari amaituko zaigu bihar Bilbon, bihar goizean izango da korrikaren amaier hori. Atzo bertan, Gasteiztik pasatuta, zuetako asko bertan egon zarete gaur hemen. Eta, iritsi da, puntuazio hori ikusi dugu. Idazkariak nola ematen zion papera Arantxarita berehala jakingo dugu, norri izango den Arabako bertsolari txapelketan, 2026ko txapelduna. Orain bai eskuetan daukat gaurko saioaren sailkapena eta puntuazioa. 2026ko Arabako bertsolari txapelketako txapelduna 1141 punturekin, Iñaki Binaspre. Iñaki
Iñaki Viñas pretxapeldun. Zorionak, Iñaki. Zorionak, daukagu txapelduna. Merezitakoa, ze polita besarkada hori. Bigarren, 1124,5 punturekin, Unai Anda. Unai Anda. Ederra. Sekulakoa eginda buruz burukoan parte hartu da txapeldun orde. Gainerako bertsolariek jaso duten puntuazioa 3. hasita. 749,5 punturekin, Peru Abarrategi. Peru Abarrategi aipatzen zenuen, Manu. Bai, oso fin ibilida, postuetan bat zegoen. Eta 59 punturekin, Aroa Arrizkieta. Iaia berdinketa, 749 terdi eta 749. Bederatzi epaile izan da. Eta 40,5 punturekin, Maili Agirre. Maili bosgarren lekuan, Maili Agirre, 750 terdi. Eta 710 punturekin, Martin Abarrategi. Martin Abarrategi 710 punturekin, eseikotea osatzen. Pozik egoteko motibak ere. Bueno, eta esan dugu garrantzitsua dela lehenengo laurek sailkapena lortu dezaketelako Euskal Herriko txapelketa nagusirako. Txapelketara jateko. Bortxe, Arabako bertsolari txapelketako finalean lortutako puntu horiek. Banaketari hasiera emateko hurbil daitezela sari emaileak. Iñaki Viñas pretxapeldun 1141 punturekin. 2026ko Arabako eta sari banaketarekin hasiko gara. Sari banatzaileak Arabako euskara, kultura eta elkarlana bultzatzen duten eta bertsolaritzaren inguruan nolabaiteko elkarlana egiten duten eragileak dira. Berarien lana eskertzeko asmoz eta egiten horri bat falta da. Egiten duten jarduna, balioan jarri nahi dugulako. Oroigarria Olatz Perea Perez de Mendiolak egindako artelana izango da. Arabako bertsozale elkarteak bihotzez eskertu nahi die egiten duten alegina, ilusioa eta grina. Eskerrik asko egindako bideagatik. Martin Abarrategiri, Zigoitia Euskaraz lantaldeko Askoa Urzelai Bengoetxeak emango dio oroigarria. Eta gero bere agurra entzungo dugu. Martin Abarrategi bere lehenengo finala izan da oroigarria eta saria jasotzen bere agurra ere entzungo dugu. Arregoteko motiba handiak gaitu. Momentu batzuetan ez da oso eroso ibili, baina gauza ederrak ere bota ditu eta askotan ikusiko dugu hemen. Bat falta jakunez gure etxien, tristurie zerdan badakit neupe, ta haundixau sentiduko neuke, elkarren injerrak batu ezin zaituet esan banan, pentsau ezarren askotxo zarie, lenguzuek talagunen zarie, Peru Xabin ama eta amama, bakarrikena sentidu egundo, beti egon zarienez onduen.
Ein gure aite joen jakun moduen, zuekin ni hasta el fin del mundo. Zuekin ni hasta el fin del mundo. Aike zuke eskapau zendun moduen, gaur be euki zaitudanez onduen, bakarrikena sentidu egundo. Bazen unkigarria, bi anaiak holtzan egon dira. Publiko artean. Etxekoi babes hori eta falta direnen. Hirugarren anaiare, egon da txapelketan, semifinaletan, hemen ikusi dugu eserita. Erra. Aurrera. Mari Agirreri, Zalduondoko Kultura Elkartean, Jon Ruiz de Pinedo lekuonak emango dio oroigarria. Eta gero bere agurra entzungo dugu, Mairen. Mai Agirreri ere sariak, oroigarriak, eta gero bere agurra ere entzungo dugu. Txapelketa ederra egin du Maik. Ederra, benetan. Finalean egongo da. Txapelketa nagusietan ere egongo da. Entzuteko plazerra bertsolari bat. Lehen bizi musu haundi bat, jone bilune tairari, bilekutan banatuta, bizi den familiari, unai elita aroa, ze pertso eskola handi, eta mil esker bizitzan, xamur hartzen nauenari, taipamen berezi bat, martxoaren iruari, bultzatu egin behar da, gogotxu prestuta adi, eta ozen oiukatu, entzun nahi ez duenari, bidea ireki behar, zaio etorkizunari. Unkituta, unkituta eurak, unkituta publika, unkituta zeu Manu. Betorkizuna ipatu eta, orainean ikusten dugun Aroa Arrizubietari, bertsolari gazteak etorkizuna aurretik daukana. Xabi Antia Zoaz Navarrek emango dio oroigarria. Aroa Arrizubieta, laugarren sailkatua gaurko finalean. Eta txapela zekarren bertsolaria. Bai, eta ez du merke saldu. Oso saio hona egin du, eta ikusten da puntuazioan. Puntu erdi, ez da ezer. Aupa Iñaki eta Unai, bestei ere musu bana, etxe zarberrikoei, gorkaiare aita ama,
pozgarri zait zabailatik, indarra jaso izana, hautsi ditzagun kartzelak, hortan egin daigun lana, baina buruak narama, orain aititaren gana, urte bete baita zela, irriz guretik joana, irri bat da gaurnik ere, eskeni aldizudana, nola altxatu naiteken, erakutsiko zidana. Pertsona asko eta gauza asko esateko azken agurrean. Zentzaia den ez unkitzea. Eta bueno, gainera ezergatik ez unkitzea. Horretarako ere bada. Horretarako ere kantatzen da. Peru Abarrategiri Oiongo Ika Euskaltegiko Ester Mauleon Garziak emango dio oroigarria. Eta gero Peruren agurra entzungo dugu. Peru Abarrategi 3. sailkatua. Bai, gero ikusi behar da ere ze aldea gonden buruz-burukoan sartzean. Peruren eta Aroaren artean ez da ezer izan. Oso saio polit, duin eta seguro egin du Peruk. Nola bizitzak jarri gaituen, egoera berdinetan, alaitzinak Jokin Sofia, presente nire hitzetan, bezarkada bat zuen etxera, bizitza bat da bizitopera, xamur eta gordinetan. Pixkat gehiago zentratzen banaiz, baserriko paretetan, Zabinta ama maite ditugu, haien forma guztietan. Bizitzak faro bat dit ipini, asko zordio Peruk Martini, mundu krudelau benetan. Goxatzen da zuen buelta. Basederra Peru Abarrategi 2022ko txapelduna unkituta di anaiak, eta ze hitz ederrak anaiari bai. Hortxe da, bueno, besarkatu behar dira, noski. Basederra. Hau da bizitza. Unai Andari, Aiaraldea komunikabide faktoriako gartzen garaio atxurrak emango dio oroigarria. Bigarren sailkatua izan da Unai Anda, buruz-burukoa Iñaki Binasprerekin batera egin duena, lehenengo finalean txapeldun orde geratzea ikaragarria, Manu? Ikaragarria, eta gainera batez ere pozik ikustea bere buruarekin. Disfrutatu du, eta hori da batez ere Unaik zeukan helburua, lortu du eta gainezka. Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen izenean, bertsularien lagunak elkarteko lehendakariak, Aritz Bidegain Airek, artelana emango dio txapel ordeiari, 2019an Jose Mari Rekaldek egindako artelana. Ikusten zaio Irribarrea gainera, poza. Ederra, artelana.
Eta orain bai, Unairen agurra entzungo dugu. Mil esker Legutio Gasteiz Aroa Maiak Eli Zorionak Iñakita Joe Pankarta ze txuli Gaur eman didaten aina nahiko nieke itzuli Mundu zarra goitik bera nahi dutenei irauli. Garaiotan non gerrara nahiko gaituzten bidali. Fasismoa borrokaren suan behar da kiskali. Epelkeriz zein isunez nahi duten arren estali. Piztu den iraultza grina, ezingo dute itzali. Piztu den iraultza grina, ezingo dute itzali. Unai handa, txapeldun orden. Bai. Kantatu zuen lehenengo faseko lehenengo saioan, zailkatu zen, baina justo oso zailkusten zuen berak ere sartzean urrengo fasean, eta ez bakarrik urrengo fasean, finalean ere, eta ez bakarrik finalean, buruz burukoan ere, ederra izan da. Basaria Mendialdeko Aekaren eskutik, esandakoa, atzo Korrika Gasteizen, bihar amaituko zaigu Bilbon, eta bitartean arratsalde ederra pasa dugu Arabako bertsolari txapelketa ikusten. Arabako bertsozale elkarteak, martxoak 3 elkarteari aitortza egin nahi dio, eta eskerrak eman egindako ibilbide eta lanagatik. 2026a, 50 urte dira martxoaren 3ko sarraskia gertatu zelarik. Arabako komunitatea astindu zuen gertakaria. Talde lanak, elkarlanak, herriaren indarra eta komunitatea eraikitzeko hainbat alorri, jomuga jarri zion Araba eta Gasteizi 1976ak. Horregatik, txapela Santiago Díaz de Espada Fernández de Monjek eta Nura Elorriaga Bernausek jantziko diote aurtengo txapeldunari. Belaunaldi artekotasunari irudi 50. urtemuga. Bortxe irudia, martxoak 3 elkarteko, Santiago Díaz de Espada eta Nura Elorriagak jantzi diote txapela, Arabako txapeldunari Iñaki Binaspreri, belaunaldi ezberdinak bat eginda, unkituta, publikoan jendea 50 urte bete dira martxoaren 3ko gertakaritik, zutik ere jarri da jendea, aitortza hori elkarteari eta egin duen lan osoari. Urtez urte egiten den aitortza, egunero egiten den aitortza hemen Araban, eta beharrezkoa zen hemen ere bertzekin memoria hori bizirik mantentzen. Janda zutik,
Europa jauregian bildutako bertsozale guztiak. Ze momentua. Zutik dira, txalo egiteko martxoak 3 elkarteari aitortza hori egin nahi izan dio, bertsozale elkarteak eta jendeak eta hiriak eta Euskal Herri osoak. 50 urte. Gasteizen, martxoaren 3an 5 langile hil zituztenetik. Eta hortxe guztien zorionak eskatzeko Hunkigarri hau eta gero. Momentua benetan ederra. Bakarrik geratzen zait esatea, zuri, bertsozale, eskerrik asko berriz eta bihotzez gaur eta beti gure ekosistema honen parte izatearren. Txapeldunaren agurrarekin utziko zaituztet. Iñaki Binaspre. Orda, doktore Iñaki, bere bigarren txapela, disfruta ezagun berarekin. Ze publiko ederra dugun, ta ze boskote itzela, egitan pentsatzen nuen, aukerarik enuela. Martxoak 3 gogoan, denok gaur arte bezela, ta behin hasita hobeto, bota ezkero kartzela, bota ezkero kartzela. Ama etorri zait burura, ezin zen izan bestela, maite dut bere bisita, maite dut bere epela, ta naiz aspaldia dugun, beste erdia joan zela, aitarentzat ta zuretzat izan dadila txapela, aitarentzat ta zuretzat izan dadila txapela. Bortxe txapeldunaren agurra, besarkadak gogoratu, berehala taula gainera joko dugula, eta Iñaki Binasprek, esaten diguna entzuteko aukera ere izango dugula. Ze besarkada ederra, txapeldun bakarra esan dugu Manu, arratsaldearen hasieran, baina hemen guztiek irabaziko dutela, eta Arabako bertsolaritzak irabaziko duela gaurko eguna eta gero. Hori da, txapela buru batean dago, baina guztion gainean. Eta hori da importantena, behitu ze besarka da, ze familia erra, gozatu dugu, gozatu dute haiek, gozatu du Araba osoak, eta, oparia da alako momentuak bizitzea. Besarka da oiek, eta esaten zuten, hemen lagunak direla, danak datozela, finalean egon da aukerak daudelako. Egun bat da, eta egun ona izan da aukerak daude, edozeinek jasteko txapela. Esan dugu, hemen eskarmentua dutenak ere ez dakit abantaila txiki bat duten edo ez, txapela dakartenek ez dakit pisua daukan edo ez. Hori da. Leheneko finalistek, besterrez galtzeko bai asko irabazteko. Bai, eskarmentuak ematen du zerbait, hori argi dago, baina ere etortzea ezer galtzeko, etortzeak horrela baditu bere abentaiak ere, eta ilusioa, lehenengo aldia, azken finean goreka bilatu behar da, bi egon dira azken momentu arte txapela jokoa, beste bi izan ez gero ere konforme guztiok, eta bi urte barru hauek egongo dira, beste batzuk egongo dira, buruzburukoan hauek edo beste bi, eta gero eta nitzagoa da, eta gero eta zailagoa da asmatzea, eta horrek esan du bide honean gabiltzala. Gasteizko Europa jauregian gaude, eta ikusten duzu jendetza bildu dela, gaur Arabako bertsolari txapelketaren jarraipena egiteko. Ikusten dugu, oholtza gainean prestatuta daudela txapeldunarekin,
Eta, bueno, lankideek esaten digutenean joango gara bertara. Ikusten dugulako keinu egiten, ez dakit prest dauden Mirari eta Iñaki. Ikusten ditugulako hortxe jarrita daudela, bai! Mirari, aurrera, zorionak Iñaki! Hementxe dugu Iñaki Viñaspre, zorionak. Mila esker. Bigarren Arabako txapela da, zuretzat zer esan nahi du, txapel honek? Egia esan oso txapel berezia da niretzako, finala aldatu eginda zeharo, gazteak oso fuerte datoz, eta egia esan burukorako ere pentsatzen beste izen batzuk nituen buruan, nirea esan dutenean sorpresa, eta txapela beti plazerra da. Nola sentitu zara saioan zehar? Hasieran igual pixka flojoago sentitu naiz, uste dut gerora pixkat beroago edo saioan sartuago egon naizela, eta ondo, taldearekin ondo, oso energia positiboa ematen genion elkarri, eta nik uste dut hori azpitik ere nabaritu dela. Hemen holtza gainetik nola ikusten zen publikoa? Publikoa bero egon da, gazte pilo bat, gazteak egotea holtzan ere kartzen du ez, gazteak egotea azpian, eta egia zen oso giro polita, uste dut Arabako publikoak inoiz ez digula faiatzen, eta eskertu behar diogula urte guzti hauetan gurekin egon izana, eta datozen urtetan ere horre egongo direla. Eta nola ospatuko duzu, txapel hau? Ez daukat erabakita, nire kinieletan esen sartzen, nire irabazlea izatea, egia esan, eta pentsatu beharko dugu nola ospatu, baina ospatuko dugu. Zorionak eta gozatu Iñaki. Mila esker. Zorionak Iñaki Viñaspreri saio, ederra egin du, nire ustez, hasieratik ikusi dugu, ondo erantzuten jarrerarekin, eta, izaera handia eta nortasuna erakutsita. Azkaribilidad eta bete-betean asmatzen, prezipitatu gabe, baina bera horrelakoa da, eta disfrutatzen dugu asko beti Iñakintzen. Eskerrak eman dizkio publikoari, esan dugu giro oso politiak ondala, egia da, gero beroan egon gara hemen Gasteizen, eta esaten egon da, azpimarratu dugu, programa hasi dugunean, zema jende gazte, etorri dan badauka zer ikusia, oholtza gainean ikusi dugun gazte mordoa ikusita, lagunak eta ezagunak eta erakartzen dituztelako. Horrela izaten jarraituko du, honek ez duetenik, eta osasuntxu gabiltza Araban. Euren artean energia oso na egondala, energia positiboa egondala ere esan du eta euren artean lagundu direla. Lagundu behar, ez da? Guztiek bultza egiteko eta Arabako bertsolaritzaren osasun ona gero tobea izan dadin lan egiteko, Manu. Ezinbestekoa da laguntza eta ezinbestekoa da elkarri ematen den babesa. Eta hemen babestuta sentitzen gara guztiok, bai bertsolariok, bai paiok, gai jartzaileak, familia gara eta Araba bado aurrera elkar babesten. Egon gara lurraldeko bertsolari txapelketak jarraitzen, zita handia daukagu Euskal Herrikoa izango delako, urrengo bat Euskal Herriko txapelketa nagusian ikusiko ditugu, bertsolari hauek guztiak lehian ederra izango dabe bai, Arabakoa agurtuta, lan handia egin duzue, Manu, eta pixuak enduta be bai guztia ederto joan dalako. Nola bildu eguna? Ondo joan da, baina nik ja atzo jakenduta, gaurkoa zen disfrutatzeko, gozatzeko, eta horrela izan da, eta horregatik guztiok poz-pozik joango gara etxera gaur. Iñaki Viñaspre zorionduko dugu, bera da Arabako txapeldun berria. Manu Mendala, ze derra izaten dan, beti zurekin tartetxu hau partekatzea. Berdin izazki, mila esker, etortzagatik, konpartitzagatik, eta hemen egongo gara. Etxeku egita bertxosale guztiei esan, mila esker bestalde horretan egotiarren, placer utxa izan da, muso handi bat, ondo segi. Ondo izan.